Naiz irratian, bigarren kafea. Egun honetan ongi etorri bigarren kafera egun handia gaur Irunen. 30 urte betetzen dira Irungo alardean emakumeak soldadu gisa lehen aldiz ateratzen saiatu zirenetik. Aurreko hilabeteetan emakumeen parte hartzea eztabaidatzeko prozesu bat zabaldu nahi izan zuten Bidasoaldeko emakumeek, baina ez zitzaien inongo aukerarik eman. Nespretsua eta irainak baino ez zituzten jaso. Beraz, 1986ko San Martzial egunean 57 emakumek Urdanibia plazatik San Juan plazarainoko bide laburra egin zuten. Irainak eta violentzia fisikoa jasan zuten ikusleengatik. 30 urte hauetan borroka etengabea izan da. Euskal Herrian emakumeen eskubideen eta jai berdintzalen borrokaren erakusle esanguratsuenetakoak dira Irungo eta Hondarribiko alardeak. Baina oraindik tamalez asko dira uste dutenak emakumeek ezin dutela festa horretan parte hartu. Eta horregatik, egin daitekeela berresteko beste herri batzatako adibideak ekarri ditugu. Luzegia da zure krimenen geriza. Bizi nahi du libre zure legeen kontra, zure usten kontra. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten euzunetan. Aurkituko nauzu hemen, izango naizkeme. Antzuolako alardea da horren adibidetako bat. Pentsa pasaden urtean, 2023an Hondarribia berdintasunaren hiria saria jaso zuten. Izan ere, Jaizkibel konpainiak Antzuolako alardea bizi berritzeko taldeari egin nahi izan zion aitortza. Antzuolako udalari eta prozesu guztian parte hartu duten herritarrei tradizioa bizi berritzearekin batera bi hildu jorratu dituztelako, genero berdintasuna eta arrazakeriaren kontrako borroka. Prozesu zinez interesgarria izan da Antzuolakoa. Lehenik eta behin, Antzuolako alardea ez delako denboran izoztutako errekreazio historiko bat. Antolatzaileen arabera, jaiak etengabe evoluzionatu du garai bakoitzera egokitzeko, eta hainbat aldaketa garrantzitsu izan dituzte azken hamarkadetan. Antzuolako alardea edo Mairuaren alardea 19. mendearen amaieran hasi zen eta ordutik garaian garaiko balioetara egokitzen jakin izan du. Esaterako Mairuari durbanteak kentzeko eta zapaltzeko aginduak kendu zen, edo 80ko hamarkadatik aurrera diskurtsoa gaztelaniatik euskarara pasa zen. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Daitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Hala ere, aldaketarik handienak eta nabarmenenak 2009koak izan ziren. 2000ko hamarkadaren hasieran herritarren partaidetza jaisten ari zela eta 2006an Antzuolako udalak eta Mairuaren alardearen kulturelkarteak Eusko ikaskuntzari ospakizun honi buruzko ikerketa enkargatu zioten, proposamen berriekin ospakizuna indartzeko asmoz. Ikerketa horretan eta Antzuolarren parte hartzearekin argi geratu zen alardearen biziraupena ziurtatu nahi izatekotan aldaketa batzuk egitea ezinbestekoa zela. Hala 2008 eta 2009an talde ireki bat osatu zuten. Udal ordezkariak, Mairuaren alardearen elkartekideak eta herritar talde bat lanean aritu ziren alardea eraberritu nahian. Horrela sortu zen alardea bizi berritzeko taldea. Talde horren ekimenez, alardeak eraberritzeko eta egungo balioetara egokitzeko prozesu sakon bati ekin zion. Besteak beste, Mairuaren irudia duindu egintzen, ordura arte soldauden buruzagiarekiko azaltzen zuen menpekotasunak gaindituz eta protagonismo handiago emanez. Mairua bera errege izatera pasatu zen, jantzi dotorez gain zaldi gainean joaten hasi zen. Bere guardia propioa eta musikoak jarri zitzaizkion.
Diskurtsoa lehundu zen testuko hainbat hitz eta aipamen moldatuz, esaldi berriak gehituz, genero bietara egokituz, hizkuntza eta kultura aniztasuna islatuz, historiarekin ere hobeto lotu zen. Eszenografia indartu, antzezpenaren koreografia zaindu eta aberasteko hainbat elementu gehitu ziren, bai dantza eta baita musikaldetik ere. Eta emakumeak ohiko postu ez gain, rol garrantzitsuetan sartu ziren fusileroen artean esaterako. Emakumen integrazioa urrengo urteetan osatzen joan da eta 2011an buruzagiaren guardian edo 2012an kainoi eramaleen artean ere sartu dira. Eta are gehiago, gaur soldadu konpainiaren kapitaina ere izateraino, egin daiteke eta Antzuola horren adibidea da. Erdira, atzetik aurrera, zulorik zulo eta barreraz barrera. Emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei esker, gu ere bagera. Tolosan ere badugu gure alardea parte hartzen mixtoarekin. San Juan alardeak Gipuzkoako foru milizia zaharrak oroitarazten ditu. Dokumentazio batzuen arabera 16. eta 17. mendeetan arma alardeak ospatzen ziren Tolosan herriko miliziak ikuskatzeko. 1876an foru miliziak desagertu ondoren militarrek funtzio praktikoa galdu zuten, baina San Juan jaietako parte izaten jarraitu zuten. Tradizioak aurrera dirau eta 1988tik aurrera alarde bateratu bakarra antolatzen da. Eta emakumeak, gaur egun parte hartzen dute bai, baina ez da beti ala izan. 1983an egin zuten lehenengoz. Ideia inauterietan sortu zen, emakume lagun talde batek bazkari batean eskopeta konpainia bat sortzeko ideia izan zuen, emakumeok ezin baikinen eskopetari bezala atera. Orduko alkatearen gana joan ziren eta gizona zur eta lur geratu omen zen, baina ez zegoen horri buruz ezer markatzen zuen legerik, hau da, inorketzuen esaten ezin zirela emakumeak atera, eta beraz, konpainia sortu zuten. Jazten banaz, neretzat egiten dut, bazuretzako, zuk pentsaten dozun moduan, zerteko seguruan. Emakumean alta libre bizi nahi dut, nahi duten egiteko eta izateko. Oztopoak bidean, itxaropena gotzen, beldurra gorputzian, sentitzen dutena ezatera. Eroso sentitzen naiz, sexy ere bai, zergatik ez. Eroso sentitzen naiz. Antxe atera zen kalera soilik emakumez osatutako konpainia. Lehenengo aldiz eskopetarekin izan ere ordura arte emakumeak soilik kantinera gisa edo umetan kartutxera bezala atera zitezkeen, arrakastatxoa izan zen lehen aldiura. Lizardi izena jarri zioten konpainiari izan ere garai hartan Lizardi izeneko elkarte gastronomikoa zen emakumeak onartzen zituen elkarte bakarra. Lehen urte hartan parte hartu zuten emakumeek diote konpainiari emakume izena jartzere pentsatu zutela, baina Lizardi izenarekin jarraitzen dute. Handik 5 urtera 1988an Uzturra izeneko konpainia jaio zen eta hura sortzetik mistoa izan zen. Egun 19 konpainia ditu Tolosako alardeak eta guztietan ateratzen dira emakumeak.
Beste herri batzuetan dantzarekin gertatu dau, Legazpiko ezpata dantza gutxienez 1624 dago dokumentatuta, naiz eta lehenago ere dantzatzen zelako susmoak badauden. Tradizioz, soilik gizonek dantzatzen zuten hau Mirandaolako Gurutze Santuaren jaietan. 2011koa izan zen inflexio puntua, baina aurretik ere edizio pare batean zenbait emakume sartu ziren dantza taldea osatzeko gizonak falta zirenean. Hau da, emakumeek parte hartu zuten aurretik, baina salbu espen gisa. Benetako une simbolikoa 2011ko maiatzaren 3an iritsi zen. Urte horretan, Sustraiak taldeak ezpata dantza berezi bat prestatzea erabaki zuen. 15 dantzarik gazte atera ziren denak emakumeak ezpata dantza egitera. Emanaldia isilpean mantendu zen azken unera arte ikusleak harritzeko. Horiek adibide batzuk, tradizioa egokitu daitekelako eta festak ere ingurune parekideak izan behar dutelako. Kasu gehiago ere badaude zorionez gure jai ereduetan soilik gizonezkoentzako diren espazioak geroz eta gutxiago baitira. Baina dena ez da festa izango, guk lan pixkat ere egin beharko dugu. Ea, zeintzu dira gaurko gonbidatuak? Julen Unanue festazalea da, ziur uda parrandaz parranda igaroko duela. Gaur, denboraldiko bere azken kolaborazio egitera dator. Lehen aldiz berriro podcastaren atal berri bat dakar Pablo Zurutuzak, oraingo honetan Jokin Barriola musikariarekin aritu da lehen aldiei buruz. Asier Basurto Arrutik turismoa desazkundera bidaia liburua idatzi du eta hortik abiatuta Donostiaren egungo egoeraren argazkia egingo digu. Tirantzuleok ekainako 30 ditu gaur eta asteartea da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin entzuleok, Julen Goikoetxea horbegozu, egunon. Baita zuei ere. Eta zuekin Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon. Noa Gaztainago Jarbide, egunon. Egunon. Xabi Arrita González, egunon zuri ere. Egunon bai. Eta zuekin entzuleo Goiuri Ezegizarandia. Egunon. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1217 garrena du. Goizak 10 eta 20 minutu. Ekainak 30 badoa. Urteko 6. Ia. Baina guk oraindik egun batzuk gehiago marko ditugu zuekin, datorren ostiralera bitartean. Sandakoa, ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Tira bakiro Goibel xamarra kaletan eta Michael Kiwanukaren One and Only kantu Goibel xamarronekin ere abiatu dugu guk gaurkoa 1100 eta
1217 garrena, eta 6kotea osatuta gaude hementxe, gure laborategian, gure bigarren kafearen mailan maite duten tartearekin abiatuko dugu saioa, baina hementxe gure txatean dagoeneko ari zaizkigu egunon, nin iaz egon nintzan antzolako alardean grabatzen ze luzea baino ederra, urano gaur datorrela, por fin ezagutu ginen dio Gorkak. Bueno, eta eskerrik asko bideoan parte hartzeagatik. Nire maite duta da bihar Herri Olimpiadak Zumarragan izango direla eta emakume talde honenari saria emango diogula. Zederra plazan saria ematea eta Zumarragako ezpata dantza baita ere. Indiokerrek egunon gaztiak eneko gaur green, berde, ilun xamarra, baina berde ez da. Latzo arropa eskatu zuen hemen, irratian, etorri zain pertsona bat, poltsa batekin, eta antxe doka arropa... Hori da, bueno, entzuleek ere jakin dezaten, arroparik baldin badute erabiltzen ez dutena, etor daitezke, bigarren kafera, arropa ustera, zenik erabiliko dut, nik aprobetxatuko dut, eta... Hau da, naiz irratiko mikrofonoak erabiltzea, helburu pertsonal batekin. Bueno, hemen patata tortiak eskatu ditugu eta iritsi dira. Hemen sandwichak eskatu ditugu eta iritsi dira. Baina hau ez da helburu pertsonala. Norbaitek ere patata tortiak garri nahi badu. Hau da, helburu estetiko bat, saioari helburu estetiko bat emateko. Ojo, Gorka galdetzen du, ze taila duzu? M. Denak. ML. Denak. Oversize, estu, dena moldatzen da guztiarekin. Denakin moldatzen. Bueno, ikusi dute, kulturzastek bixera berriak atera dituela. Baina? Karri horiek, Bai, men gustora jantziko ditugu. Merchandising guztia. Oia. Though our dreams may die, no living in disguise, all we need is time. Oh, hearts yearning, whatever. Julen Goikoetxe Arbegozo, Maiteutekin abiatu beharko dugu gaurkoa? Bai, eta uste dut urteko azken aste honetan, urteroko maite dut hori izango dugu, ez? Bota dugula beste denboraldi bat, gure goraberekin eta historia guztiekin, baina bota dugu, eta Tejoka Frantziako turra ere badator, eta hementxe izango gara, eta nik maite dut aste hau, turraren prestakizunaren aste honetan, sentsazio izaten dut askotan iritsi ezin da nabilenarena, baina taldeetako, nola baitere, zortzikoteak ikusi, zein datorren, zein ez datorren, ibilbide errepasatu, gurekin emankizunetan izango ditugun gonbidatuekin hitz egin, aste hau zoragarri izaten da, gero sentsazio izaten dut askotan, lan gehiena orain egiten dugula eta gero kontatzea besterik ez dela izaten, baina ez datuzen asteetan ere izango dugu, gonbidatuekin hitz egin eta bat eta beste egiteko ardura, baina maite dut aste hau, turaren prestaketa horretan, orain arte sentsazio izaten dudalako, ezer ez dudala begiratu, eta orain azken egunetan, dena zalapartan eta rapaladan begiratu behar izaten dugu. Euskal parte hartzearen inguruan, oraingoz bi dauzkagu konfirmatuta, 3. bat akaso egon liteke, Xabier Mikel Azparren ondo bidean ere han izango delago, taldeak oraindik ez du baieztatu, eta pena puntu bat eman didana izan da ez, urten Caja Rural, euskal talde bat turrean izan, eta 8. horretan, Euskal txirrindularirik ez egoteak pena puntu bat eman dit, baina, datorren urtean edo berriz ere izateko aukera duten, eta Euskal parte hartze hori, gizentzen dugun. Emango digu aukera turraren kontakizunak, Euskal ziklismoaren egoeraren inguruan hausnartzeko ere, baina bai, larun batean abiatuko dugu, normalean arratsaldeko 4etan hasiko ditugu kontakizunak, baina larun bat hontan entzuleok, etapak ere ordutegi berezia, formatu berezi xamara, taldekako erlojuaren aurkako saio horretan, guk arratsaldeko 6etan abiatuko dugu kontakizuna, eta hortik abiatuko da, hortik aterako da, lehen liderra, erlojupeko exigente xamar batean. Eneko Iturbe Otamendi. Egunon. Zinazure maite duta. Bagira gaur bidazkat. Eta barkatu. Hemen, eneko isili geratzen denean, denak enekorekin sartzen. Karo, eskaneko gestu maite duta prestatu, gaur bi ekarri ditu, eta denak hemen, zondo neko gaur oferta. Noa, saiozu zerbait. Zondo, eneko ze ondo, bi maite dut ekarri dituzula. Lehenengo maite dutak inaziko naiz, eta lehenengo maite duta da, badakizute, entzulek agian jakingo dute, baina nik labur metrai bat egin dut, film labur bat egin dut, nahiko pertsonala, emozionala, eta gaur iritsi da eguna, nire kuadriakoi erakutsi dietena film labur hori, ze beraiek ere, tokatzen zaien eta tokatu zaien gauza baten inguruan, da film labur hori, eta ikusten nuen, eta beharra zegoen, nire kuadriako takide hauek, film hori ikusteko,
beharra ikusten nuen, ez? Beraiek ere merezi dutelako eta beraien zati bat ere badelako film hau. Eta egia esan, bidali diet, batzuk dagoeneko erantzun diate, imaginatu dezakezue, batzuk negarra egin dute, beste batzuk asko emozionatu dira, egon dira hor, batzuk esan diate, ze sentiarazi dioten, ze agian, badira baita, kasu batzutan, gauza batzuk ez ditugunak hitz egiten, gertuko pertsona horiekin, baina deno kontziente garenak, hor zerbait badela ez. Eta, film labur honek ere, hitz egiten du, guk hitz egin ez genuen gauza horietaz, eta agian hitz egin behar genuen gauza horietaz, eta orduan, hori lehenengo maite duta. Bigarrena jarraian botako duzu? Bai, nire zuena. Bira, badakizuen nahi maite dutetan, gustatzen zaitela baita pixkat berritzea, ez? Ez izatea maite dut xume bat. Bai, anitza, nik erabiliko nuke anitza dela hitza zure maite dutak deskribatzeko. Nik exotikoa. Usaten zait. Bira, gaur maite duten unibertsua zabalduko dut. Wow. Berriz ere. Eta nik maite dut nire biharko maite duta. Begira. Nahi bazue aurreratu ezaket zerbait. Niri hola kontzeptualki gustatzen zait, Zuk maite duzu biharko zure maite duta. Bai. Nik bakarrik esan dezaket. Azalduko duzu zerbait gehiago edo horrutziko duzu? Nik bakarrik esan dezaket. Kontuz Benito Lertxundi. Orduan ezakit zer. Barkatu, zer jakingo dezu, ezin da jakin? Lehenago kontatu dugu zerbait, tari. Gaur arratseldeko planak kontatu digu. Eta esan hori izangoa. Baina Benito Lertxundi entzuten ari bada. Hemenik besarka bat Benitori, ikaragarri maite dugu, eneko... Ez zaio berari ezer gertatuko, baina agian bere abestiren batek moldaketa bat beharko du. Gaurko eguna eta gero... Bueno, ondo da. Misterio txudago, eneko, Ondo da, gustatzen zait. Maite dut, nire biharko maite duta oso kontzeptu polita. Eta bide batez, ezin da kontzeptua berrepikatu, Ez du balio, Julen, datorren irailean etortzea, esan ez nik maite dut, nire datorren asteko maite dut, horrek ez di balio. Nik aurtengo nire komodinez dut erabili, bat ere. Ez, aurten ez? Aurten ez dut erabili. Nago ziur. Zein da zure komodina? Errebisatu saio guztia banaka. Maite dut ezekartzeko eskubidea. Baina hori, proposatu zen Dona Pellaniz Nietok eta bada urte eta piku ez dela etorri beraz, uste dut ja ziegitasuna galdu duela lege horrek. Ez, aurten hor lozurran utzi dugu, baina behar den momenturen batean atera behar bada, baterako dugu. Urre jantzia garaiz mina dara maleia ontzian denboretan mirotzen atza. Zein da zure maite dutanoa? Albada Benito Lertxundi hilgabe. Ez. Nik ere ez dut Benito Lertxundi. Baina denok beldur hori sentitu dugu. Nik esan dut bakarkan Benito Lertxundik agian bere abestiren bat aldatu beharko duela. Osados. Noa, zure maite dutanoa. Atzo txalden nijo nintzen belauntza, partio ikustean, belauntza kap torneoa dagoen jolasten, eta partio bat ikustean jo nintzen, ere lehen guzu bat lagun batzuk bertan parte hartzen zuten, nik ez zer futbola ulertzen, baina esan giro ona ongoa. Eta egia esan, harritu egatu nintzen, alde batetik nik ez nekien, baina torneo nire, ni baino urte bete gaztegoa mutilo batek antolatzeu. Nik uste non bertan zeola lanen eta baina ez beak antolatzeu, eta egia esan, ez da egiten zuten baina zorionak, egitan, irutzaitelako, olako gauza bat horre ateatzea ez dela bat errexea, gaina premioa, ez dakit zuen antzat, premioa Ibiza jutea da aste bet. Ez dakit aste bete, baina... Aste buru bat uste dela. Eta uste dena gaina... Ordainduta. Jokalari guztientzako? Taldeko jokalari guztien? Bai, horregatik. Taldeak ez dira handiak izango za, imaginatzez. Momentun, jolasten egoteia 4, baina ez dakit taldek 4-5 pertsonako gizatean. Gehienezko kopura uste 6-7 zala. Hoi da. Lehen urten, gehiozian, aurten txikitu dute, zeharrituta utzitzen baita ze txikian, futbolozera gara txikia, eta gainea, lokatzez bete-bete eta, esan nahi zut, hor jolaste batzu, nik esan non, boa. Ez. Jendea lokatzez aurpegia, eta dena... Zuk bihurritu bat egingo zuen, fijo. Nik horre zingo non jolastu. Ez dezuan kapoiatzen. Oia. Irristatu zea. Ez bai.
Ta hoxe, bai, ondo egon egia esan. Osea, futbola ez dut ez ulertzen, baina bueno, olako gauzak 40 minutu besteik ez dute irauten partidoko orduan, bueno, ondo. Tira, maite dute eklektikoa daukago hemen mailean, denetarik, Xabi, zena zure maite duta? Ez, nik lehenengo esan behar dut, nik aurreko urtean parte hartu nula, eta hori aite badu, Bai. arropa beltzaman. Bestela, gero etxean, piskatola... Katza eta belarra eta ezin kendu. Belarriare gurasoena... Belarra eta belarria. Bai, biak. Dana gainean. Lokatza, aurpegia, lokatza tragatu, eta gero okerrena. Ez dute mangera bajartzen geroan, zelaiaren ondoan. Belar naturala, osea da, belaze liso bat. Baina etxan edo handinak entzeko horrelago. Baina ez daude aldagelak? Parrasta bat. Ez daude. Ez daude zer? Azken gero jende aldatuta ikusten, no? Bai, bertan. Kortinatzen sartu, arropak endu, eta jazta. Ondartzan bezala toalla batekin eta... Ja, ez, baina lokatza txikaukati toki guztetikan, baina bueno. Bueno, garbitu daiteke. Ez dakit. Garaiko futbola bezala. Holaxe. Baina bigotea falta dira. Bueno, guztia badago. Goi hori ez zarandia. Barkatu, Xabi, zuzuk maite dut egin bukatu. Nere gaurko da maite dut ez. Bukatu ez da, hasi. Bueno, bai, kontu, pasaitu 4 minutu arroparekin eta lehen urtean egon nintzen, eta nire burua joan da maite dut batera, barkatu. Ez, barkatu zuk. Bainzuk esan marzu, ez, barkatu zuk. Bueno. Zego saldu ez zuen? Nik ez ere zergo saldu. Horra arazoa. Agian horregatik beharko genuke entzuleren batek zerbait ekartzea, ze inigo bestela egingo da zorabiatu. Bai. Baiet. Buah, bai. Eta orduan... Noiz baita ekarri zue? Askotan. Orduan norbait entzuten ari bada, eta hemen inguruan badabil, guk hola... jateko zerbait eskertuko genuke, ze, claro. Danet egaten dugu, Eta kasualidade zapatia batzuk baldin bazka sobran. Eneko, jazta. Nahikoa da. Orain bai, gure eskaera honek ea egiten duen bere bidea, eta bitartean... Gaurkoa da maite dut eza. Ara? Ze kasua da, atzo arratsaldean, bazkaldu ondoren bizikletan ibiltzea jo nintzen, berriro ere, eta etxera iristen ni joala, gurutzatu nintzen, auto batekin, non barruan gidari bat zegoen, eta esan dezakegu pixkat iskanbila eduki genuela. Hor. Ui. Zer gertatu zen? Mobiakin zijoan. Gidaria? Gidaria, gaizki. Zijoan. Bai. Zan Damako rotondan, eta bueno, nire atzean pare bat kotxe zeuden, atzera begiratzen kotxea gerozta gertugo, aurrekoak ez duen arrankatzen, motel, eta bere txoferran onda jo nintzen, kristalen eman nion, eta esan mega, segi aurrea, ikusitzaion mobiakin, eta bueno, arrazoia zeukala, ez dakiz zer, eta bueno, pixkat, etxera rabioso iritsi nintzen, hor uzten dugu. Horlakotan zer egiten duzu? Kizura ego? Aguantatu eta retrovisorea pakin utzi. Serie bat egiteko la sprintan aldapa batiko, aldapa barruak ustu eta... Aldapa gora gutxi nire. Gutxi? Bai, ez zait asko gustatzen. Ez, Atzo hasi nintzen, altzokoa aldapa igotzen eta kasi kartela jan. Bai, Obretan omen daude, ez dakit, herrioitan ze pasatzean. Herrioitan ze pasatzean, mesedez, guainik, herri hortako bat emate, torriko egiri belarrondo bat ematea, Bueno. Hasi nintzen igotzen, eta kurruan hor kartela zegoen kartera itxita, kasi buruakin eman nion. Bueno, libratu nun justu. Hemen zea, pogatxar, aldapa gora. Orduko 30 kilometroko abiadu. Xango nuke. Jano beraka, aldapa gora astezala, lehenengo kruzen. Jano beraka, da sasiordeka. Mesedeko sasiordeka, edo benuzko joerako sasiordeka, Ojo, cuidado. Tudurako, preparatu hartu. Hombre. Sasiordekan berakan ijala, kruze hartu, justu kartela ikusi, eta eskibatzea lortun. Bestela, gaur, hemen ez nago. Kruzea bide burutzea, eskibatzea saiestea, lana daukau, Lana daukau, Bai. Bueno, dena ezin da ondo egin. Hau. Bueno, Julen, nik garri daukat, Pogatxarren antzera goraka badi joan, Pitcocken antzera beraka ez doala. Ez bat ez bestea. Ez bat goraka ez beraka. Zostela seinalek izan. Zea gehiago Magnus Cornilsen, Julenen... Aurten erretiratzen da. Agur eta hori Magnus Cornilsen. Turrari tapaken du baietz. Nik uste baietz. Julen Nano esartu da gurera, eta hasi da Imanol González Gurutxagarekin izketan.
hemen basterrak nahasten, gizona, besterik ez daki egiten eta gitarra pixka, ondari da. Goiuri zei zarandia, zina zure maite duta. Ba, begirani, ari naiz hemen zuek tontakiriak esaten, ari zareten bitartean. Respetu falta. Bai, pixkat bai, ez da, no? Bai, eskerrik asko. Ba, hemen hizketan eta sasi ordek ari zineten honetan, ni ari nintzen ikusten Irungo alardearen zuzenekoa, alarde parekidearen zuzenekoa, eta ze oraintxe 10:20 abitu dira, eta ari dira hemen hainbat edabide eskaintzen irudiak eta jo, pixka bat nago, malkoari ezin eutxi ikusita San Martzial kalean zenbat neskato 3, 4, 5, 6 urtekoak dauden, behien gurasoekin begira, alardeari begira, eta lehen ere aipatu dugu, ez? 30 urte pasa direla lehen aldiz emakumeak saiatu zirenetik parte hartzen, bueno, denbora gehiago da, eztabaida aurretik ere hasia zen, baina lehen ekintza mugarri izan zen ekintza bezala, 30 urte pasa dira, eta oraindik eztabaidak jarraitzen du. Eta oraindik gatazkak daude, eta oraindik lagun artean haserreak sortzen ditu honek, eta oraindik familia eta bizilagunen artean ere liskarrak sortzen ditu honek, eta ordan ikustea, 5 urteko neskato bat, hortxe bere jantzi dotorearekin, ze egun handia da, beraientzat gaurkoa, ikusten nola beste neska batzuk ari diren alardean parte hartzen, nola ari diren txirula joz, edo zaldi gainean, edo kapiten gisa, edo kantinera gisa. Onkitu egiten naiz, pena asko ematen dit, benetan, han bidasoan gertatzen denak ez, bai Hondarribian eta baita Irunen aipatu ditugu adibide batzuk, Antzuolakoa, Legazpikoa, Tolosakoa, tradizioa eta eskubideak uzartu daitezke. Eta uste dut ez dela hori gertatzen ez Irunen eta ez Hondarribian, eta orduan unkitu egiten naiz, irudi hauek ikusita. Nire gaurko maite duta, laborategi ontako, redakzio ontako kidei, pentsatzen zutela gure kafe makina izorratuta zegoela, eta kaferik adibili gara egun batzutan, nik uste nuen arazoa zela, kafea falta zela, baina ez makina etxe biela zen arazoa. Urbildu naiz makinara, piztu dut interruptorea, eta konturatu gara denok arazo guztia, interruptorea itzalita zegoela zera. Normala ez egitea. Eta hori ja konponduta, botoiari eman da, kafea erostera joan gara, eta horrein kafea daukagu, gure laborategian. Azken aste hau behar bezala gurtzeko, baina gaur goizeko momentu gogoan garrienetako bat izan da, eski makina etxe bilek. Guri hori esan ziguten, han iskinatikan, baina esan ziguten noiz, makina hori nik itzaldi nuen ostiralean edo ostegunean. Atzo, atzo lehenengo orduan, eneko iritsi zen. Ez, nien ez. Eneko iritsi zen, eta eneko esan zen, ara ez du egiten. Eta handik ordu betera june iritsi zen, eta saiatu zen, eta ez zuen asmatu. Imanol, ez da ere. Ez da ere, eta Imanolek ere ez zuen asmatu, eta orduan hortxe, eta etorri zinen, eta esan genuen, eta ez zenuen besterik esan. Enuen entzun, enuen konturatu. Ara. Arritzeko? Nola banekien kaferik etzegoela, pentsatu, ze zentzu du makina konpontzeak bide batez, ostiralean, hemen du guztia etxera joan zen, eta geratu ziren ordenagailu guztiak piztuta, kafe makina piztuta, impresora piztuta. Eta gero, aste guztia, eske beroa egiten du hemen, eske makinari aitzali egin behar data. Berriz dator. Bero latua? Bai. Nazka egin da nago orain. Bai. Aste buruan 35, 37. Bueno, beste aste buru bat etxen. Zea ez zara daukanik egiteko aste buru honetan? Turra txikito. Turra, hemen, bentilo jarriko ju. Entzule gure turraren kontakizuna izango da julen kontatu lehenengo etaparen aurkezpena pixka bat. Mesedez, pixka eta da. Agurtu entzuleak etapa. Bai, arratsaldeon entzule lagun. Ventila horeak tonpe jarrita. Bueno, zerbait beharko dugu, Nik etxean paukat bat, Hoi bai, urruti jarri beharko da, Indar asko du? Bai. Emango dugu pixat Beyoncé? Ez. Bueno, ez daukagulako Beyoncé emateko. Egaz batenak ez du soño egiten. Egazkinan turbina. Olako bat. Eleanteskoa. Entzuleok hauek gure maite duta, goizeko 10:42 minutu izango dira 3 segundu barru, eta Julen Unanuek zerbait kontatu beharko digu. Hemen iritsi da, beraz, esertzera gonbidatuko dugu. Osariri etorri da.
Bai, Eneko... Ez du entzuten, irratia. Ez du entzuten irratia. Bueno, batzutan bai, da hor pikatzen da justu berarekin sartzen garenen, orduan entzuten du. Orduan bazpare bai. Bai, gaitasun hori badu. Eneko, noa, Xabi, erarte. Agur. Ez da gizu goxoa dagoen, konpondu berri dugun, makinaren kafea entzuleok. Kategoriko kafea. Garesti, aterago zaizu konponketa, Segun nuke. Bai, botea zabaltzea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Niño mío, si te veo por ahí esta noche soy quien te roba, quien te roba. Voy saliendo para ti, llevo el perfume que te emboba, mi baby lover. Hoy salí pa' buscarte, pa' cumplir tu deseo. A ti te gusta gustar y sé por dónde empezar. Bailar pegadita es un discotequeo, nunca te vas a olvidar. Tú mía y apatito, pa' discotecar y pa' ponerlo de moda. Contando los centímetros que estoy de tu boca, baby, tú eres para mí y yo pa' ti Entzuleok hementxe gabiltza gaurko saioare aurrera pixkana eramaten, eta esan da bezala Julen Unanue dagoeneko gurean da. Hementxe Lola Indigo eta Ana Mena Patitoa kantatzen, garbi dago gure algoritmo musikala bihurritzen duela Unanuek irizen emakoitzen. Unanue, egunon. Egunon hau Goiurik aukeratu, Bai, den esaten hasita bai, baina Goiurik aukeratu du Julen Unanuere entzat. Bai, bere estetika jarraitzeko, ez? Aurrekoetan Bad Bunny, Quevedo, horrelakoak izan ditugu, eta somatzen nuen nik emakume falta, eta horren esan dut, bueno. Ondazteka. Giro horretan jarriko dugu Lola Indigo eta Lola Ana Indigo Mena. asko guztia zait, Karol G, Becky G, Nati Natasha berizan dira, zaletua naiz, abeslariena, generoaren gain, Elegante, parranda, oso ondo. Beti parranda giron. Zemuz bete, entzuten gintzen alarratatzen zeiten, nik hemen, keixa batekin ator. Bizkate, zetekarri gai bat zehazki itzeiteko, baina, bueno... Ez que noen espero. No, horregatik beti guztia zait, baju bukatzea beti, ez esperatzeko, ez denetaz. Bueno, eskopeterok izan zian, ez dakitzen bat atera zinaten. Tolosan, esan nahi duzu. Zuri ikusi nizun, Goiuri. Ze ikusi zen idan ipurdia? Bai, ikusi, madre mia. Ez que ikusi nizun da... Somatzen dut horrela, kezia da, biltzaren bueltak gainan, xiu. Begira, akatsak denok egiten ditugu, pentsa batzuek zenbat, zero aire atera dutela... Ikusi zintudan. Baina, hori da. Ikusi nizun, iruditzen zait akatsi bat lehen hezkuntzakoa. Bai, arrazoi amatezut, barkatu, eta alde hortatik ikusi zintudan, bai udaletxe... Gero, zera, unibertsitate sarbideko azterketan jendeak zeroak eta atera dituela. Nahi entzutagatik, karo. Egin dut, txiste hori inigo. Bai, Baina ondo, Ondo. Durote, Lola Indigo, palo. Bueno... Bizka Lola Indigo, a ber. Ba, ari nintzen justu horri inguran ez da bidatzen, eta galdu naiz. Bueno, nik esan egin nizuen eskopeterotan eta gintzala, eta... Baina zu atera zinan? Ni atera gintzan. Eskopetari gisa. Bai, nik izan nuen Unanue 5 metrotara ordu betez, zian puta kasuik egin, tipo. Noiz izan zan, zaruta. Txale gozazpitan, ozortzitan. Arrazi hau ez, bueno... Bueno, baina, keixa zein da? Keixa zein da. Bueno, ni eskopeterotan zenbat demora joan naiz atatzen eskopetakin. Itze alizu esan 7 urte, 8 urte. Jo, asko. Bai, esango nuke, 14 urtekin, aldu izan. Lehenengo gauza, eskopetakin atatzea hobena da, norbait guztia utxirula edo kaixekin atatzea hobea dela, bueno, nik hemen debatitzet dakin nahi dunataz, baina, bueno, eskopeta garrantzitsuna. Eta ni 7 urte horietan, esango nuke, dudai gabe, ez dutela faiatu inoiz nire bizitzan, disparo bat. Ara?
Ez da baiatu inoiz nire bizitzan. Baina ez da nei botatzeko hemen lorek edo da, irutzait gauza bat oso simplea dela. Tiroa jotzea esan Hoi da, duzu. tiroa botatzea, hoi da. Baina beti dago jendea, eskopeterotan tiroa botatzeunen, o lehenago botatzeula, edo geho ja, ni naiz hater total, berandugo botatzeuena, baino denborakin. Hau da, pum. Ez dago koordinaziorik. Eta hortik hanbo segunduta, ja tiroa botatzeuen. Hau dena pixat jendea kontekstualizatzeko, ze ez dira hainbeste arma alardeak egiten dituzten herriak eta jende askok aluke ideiarik ere ez izan, zertaz ari garen. Bueno, alarde horietan badago kapitein bat, konpainarena, altxatzen duen eskua, esatzen du armak bete, gero esaten du begizta, eta ondoren eskua geisten dut, orduan asmoa da... Begizta horrek zesan nahi du? Galdera errein diazu, Julen. Nola da zehazki, ez esatu, begi biztan? Begizta. Begizta. Ba, idea gutxi nik begiztaz esan nahi duen. Nik ere ez dakit. Nik ez dut kontrolatzen eskopeta, tiro eta horrelako gauzak. Kate begiaren sinonimo bada, begizta, korapilloarena ere. Baina ez da horrela erabiltzen. Ez. Ez izango du beste Baina ez dakit aldaeraren bat edo dena delakoa. Da, ready, set, go. Hori, baina... On your marks. Hori da. Nice performance. Igual begiztak esan nahi du begiratu, alegia. Begirazak. Begiratu nere eskura, Erne honi edo. armak bete, begizta, eta orduan berak ajisterak, kapitainak berak ajisten duenean, asmoa da, hor dauden 20, 40 edo 200 eskopetariek, soinu bakarrean, tiro egitea. Txatan esaten dute, apunten izan daiteke? Apunten goruntz. Ez dakigu. Bueno, bai. Baliteke, bueno, jarraitu. Hoi ite du behintzat, apunto egite du, hoi esateunen. Orduan bai, antzeko izangoa. Orduan bai, gertatzen da, esateunen behiztan. Biteunen beraka, orduan denok tiro imar deu, baina dago jendea 5 segundu daiteula tiroa, olako gauzak. Eta ni saiatzen ez beti urtero, edo desiatzet denok plazan jartze ganen konpaini guztik, itea tiro bat fundamentuzkoa eta denak ondo, baina ezin da. Orduan, hoi bizitzeunen baita, itet kritika bat gizarteai, nola naizta, denok nahi deun ingauza bat ondo, beti dauela 3-4 pertsona, uste hor dauela nahi eta kontratatuta tiroa gaizkiteko eta ni urtero detxea tristakuteko. Horretaz gain, esamarra pasanula bero bat, baina, bueno, dutxauta jurintzan etxea. Ez dut nien zuki iztarretan rozek eukin gintula. Orain, ulertzen duzue, ze bizi dugun besteok. Bai, potxokito nola pixkat, bai. Ode potxokito? Bai, potxokito mio, eta loretik gan, bai. Hor, beste baterako bazerina pixkat. Bai, erosinun. Edo gaiumbo luzexiagoak. Xan maia formakoak. Ez ditut galtzontzio motxak ematen ezta, Gaino igual lasagiak. Slips hauek. Slips. Ez ditut horiek ematen. Ez boxerrak. Oida. Boxer pegatuak. Boxer... Ez dia pixkat beroa emateguenak. Bai. Ui. Txarrea. Horrean, bakizu, komeriko kitzitu. Egosketa orduan. Bai, oso gaizki. Zer dizuet, ez egun ibili. Gainera demora guzti ibiltzea nintzen, eta arrozaurakin, orduan ematen ate bat nintzala. Julen Unano bere sufrimenduaren narrazioan. Alare ondo pasatzen nuen. Hori guztia eta gero alare ondo pasatzen nuen. Bai, ondo, gutxi gomoitu nintzen, eta gehiago da nun, orduan hobeto pasan nun. Hori izan zen ere, azken fin erabakin unaita. Eta egia esan eskopetero beti nire ustez dia urteko egun hobena. Bai? Zehazki, bai. Inauteriak baino hobea? Inauterik baino askoz hobea. Tolosar batentzat, Inauterik ostegun gizena hor gaude jokun, baina eskopeterotan atatze bazea, nik ustez Tolosar batentzat, gogorra gala esatea egun hobe bat. Sentitzen dut entzuleok Unanoek kontra esatea. Esango nuke Tolosarrismo karneta galtzen ari da momentu honetan. Eskopetero eguna inauteriak baino hobea dela esaten duen tipo bat Tolosarraren zalantzan jarri beharko genuke. Ba, esate izut zehazki, bai nik eta bai nire lagun askok, hau ez daudela nik esanetenakin. Zer gertatzea, eskopeterotan ez bazeatea, zutzako guain esanetena gogorra da. Amar urte ateratzen eskopeterotan, Zeizu? Bai. Bale, baina ze konpainekin atatzea? Hiru konpainekin atera naiz, eskopetarekin, txilibituarekin, nahi duzu nahi dut. Bueno, da pertsonala. Baina jendea pentsatuko du, Euskal Herrian pentsatuko du jendeak, inauteriak baino beak dira eskopeteroak, ez. Unano eta bere lagunek hori uste dute. Hau ez da uste popular bat, ez da herrikoia, ez da Tolosar gehienak elkarbanatzen duten zerbait. Zalantzan jartzen dut, eunekoa zenbatekoa den. Hemen gertatzen ari da. Uste dut, ni inauteri zalegoa naiz. Datorrela meteoritoa lehen baina ez nuke jakingo esaten, ze unekok nahiago duen
inauteria, eta zenbatek nahiago duen San Juan eguna. Asko dira San Juan eguna aukeratu Igual dutenak. inauterik horren baloratuta eta eskopeterok horren gutxi ditzait daudela. De baita, konpentsak eta netela. Gero igual egia da, inauteritan hobeto pasatetela, bai, egun gehiago dia, ez da egun zehatz bat bakarrik, baina, bueno, nire ustez eskopeteroak, pasada badia, baina nire konpainin... Galdera bat ez jakintasunetik, eskopeteroetan nahi duen guztia ateratzeko aukera du edo mugatua da? Jende asko geratzen aterako litzateke atera gabe. Konpainia asko daude eta konpainia askok oraindik lekua dute. Egia da batzuk pixkat mugan daudela, batez ere bazkaltzeko orduan elkartearen erabilerak mugatzen duelako parte hartze hori, baina... Bai, bida gure konpainin, zehazki, txirula jo nahi badezu, gaizki zabiltza, sartzeko. Ze dao, moda bat sortua, txirula ez jotzeko. Hau da, jendea jutea eskopeteotan txirulakin, baina gero ez dute jotzen abestia. Bateren izatea jotzeuena. Eta izaten da? Bateren adibidez. Eren bat? Bai, eren bat. Bateren esan du? Barkatu. Ikusi nizun zuzendu diozue eta bateren ez diozue zuzendu tiponi? Nei bateren nitzek, estetikoki oso gatzen. Nei batere, ez zait estetiko iruditzen. Horain begizta esate daute, eskopetak ez dira zeruro jango, Ez, begita jango ja. Nei irtzeitena, txirula nahi dutena jo askotan, iteguela gehiago, eguna pasatzeko, tal... Baina gero berez dagoela hor sakrifizio puntu bat, berez txirula jotzea eta ritmo luze baten, oinez ibiltzen, ritmo jarraitu... Hori da, eskopetarekin joatea baino gogorragoa. Eta zailagoa. Baina, jo ezkero, eta ados nago, konpainia askotan ez dela jotzen, eta jendeak ateratzen duela txilibitua, egun pasan. Guk gure konpainian, unanue, egiten ditugu entxeguak eta azterketak. Beharrezko horitzen zait. Eta, bai, alegia, mailan minimo bat bermatu arte. Eta ala eta guztiz ere, eskapatu zaigu aurten baten bat, kolpe zorririk eman etzuena, eta ez duena behar bezala jo, baina... Triste eruditzen zaite baita, puntu arte eristea, baina, Hala ere, gauza bat esango dizute, igual da hemen gure konpainan gehienak musikariak bagarela, instrumentu bat kalean jotzeko entxegu bat egitea, da nahiko oinarrezko gauza bat, baina... Akaso arraroa kontrakoa irudituko litzaidake. Jendeak pentsatzea instrumentua jo dezakela kaletik, saio bakar bat egin gabe. Eta gainera jotzeko gaitasunik gabe. Mezu bat eman pertsonoiei instrumentuen mundua ez dutela... Ez, beraiei eta konpainetako ardura du, nahi. Uste dute pixkat festa ederra izan daitekeela, nahi kontrasan asko sortzen dizkinan festa da, ederra izan daitekea, ados nago egun polita izan daitekeela, baina uste dute estetika horretan konpainiek gauza batzuk zaindu behar dituztela eta konpainia batzutan gauzaiek ez direla zaintzen. Ni Tolosako azari naiz, beste herritan zer gertatzen ez dakit, baina pentsatzen dut borroka hauek izango direla gehiagotan bai. Konpainietan garrantzitsua, patroi bat egitzea, pertsona bat, nun, gogorra ez dakit esango tenitza, baina, zentzuna eta kontu nuki behar dela, zu konpainia baten ateratzen ibazea, egiten aizeana, ondo imazula bentsat. Kemenos, esaten bezala. Beste gauza batekin jugu nahi zebai, zuek irintzeiteko, ez dakit gerta ez aizuen, baina lanen zaudenen, beti lan atatzen zaitezu, orduan nire azkeneko lau egunak eta guain gatzez ezkiten beste 5 egunak, belauntza kapen ingurun bakarrik nahi txeiten, ez dakit belauntza kap dakitzen zer da, baina entzulentzat, txapelketa bat da nun belauntzan ospatzen den, eta nina hor community manager, bastante txarka hitza, baina... Ez, Julen, oso ondo. Vale. Ikusi dut egin duzula bideo bat, belauntzakapeko jokaldi txarrenekin. Bi bideo. Bakarra ikusi dut. Barkatizut alare. Iruditu zait, zoragarria. Eta iruditu zait, nik txikitan batzuetan, nik ez baino, aitak jartzen zuen eta ikusten nuen el día después, olako zerbait. Lo que el ojo no ve, eta horrelako. Eta hor egiten zuten... Kanal Pluseko programa igandetakoa. Kanal Plusen eta erakusten zituzten hor, estadioetan eta gertatzen ziren gauzak, emakume bati bokadillo hori zaiola zela ira, eta horrelako gauzak. Eta hori zen niri futbola nola, etzaidan inoiz interesatu, behintzat hori barregarria egiten zitzaidan. Eta iruditu zait, zuk,
Niri belauntzaka petzait interesatzen, futbola etzait interesatzen, baina bideo horrekin nire harreta Eskerik asko, eskerik asko. Oso ondo. Astea, hilabetea, urtea, ja bizitza ez da, nik gauzekin baitu nire bizitzan zehar, baina ja alaitu jaz urtea behintzat, eman dezu mezuakin. Eta esaten nahi bazu izan ere intentzioa baita. Belontzakape baita ez da, bueno, txapelketa futbola guztia zion jendeantzat, baizik eta, bueno, etorri nahi unak eta parra nahi duna bota. Orduan, nahi zen azatea zaiten proiektu hoi, ni berez ora jupete naiz, elkarriztek ditut, bideok igotze ditut partida honak, baina erabaki nuen baita joko egitea. Ze, bueno, gero baita, uste guen kritikatu ingo zitela norbaitek, bueno, aldu norbaitek esan nahizu, parra iten nahizea, jendea eta, ez dakitze. Hau, bi ez dut ikusi ez da bideo bat. Ez dut ikusi? Ez dut ikusi ez da bideo bat. Julenek ez ikusten? Julenek ez dauka sare sozialik. Ni alare, gehatu nahiz pixkat kateatuta Belauntzak Cup gaia iriki eta zure lehenengo esaldiarekin. Zein izan da? Belauntzak Cup da txapelketa bat non belauntzan jokatzen da. Bale, gezurren bat dago. Belauntzak Cup izango da txapelketa bat, belauntzan jokatzen dena. Zeina belauntzan jokatzen den. Edo zeina belauntzan jokatzen den egitur hori ingo Estamos exquisitos, Exquisitos, ez? Egin dezu... Estamos exquisitos, egin dezu pixkat hiperkultismo bat. Hau da, zera, gazteleraz sin premeditación ni alegoria, eta horrelakoak esaten direnan bezala. Bai, esan... Pixkat mai hortan, Hain beste, hendik nahizen enteatu nun faiatuten. Bai, bueno. Bueno, jarraitu, bai. Gauza da, hain izan legotzen bideok, jendea faio egiten, akatsak ez da, golak izan barko luketenak, ez sartzen, eta atzo izan zen ez dakit, ez dakit izan zen zehazki, baina kisto neuria inzun, ez dakitak izuen, baina belauntzako zelaia naturala da. Lokaztuta, esan digute gure lankideek, bai. Euriarekin beltzez jokatzea komendi dela, bestela gero zikin hori arropatik ez dela ateratzen. Txuria bazea, bideo xokok daukate txuria ekipazioa eta zikin duzian lokatzakin. Orduan, guain egia da, nire lana pixa zaildu indala. Igual zuek, guztezue lokatza teoritzen zaizue askoz... Epikoagoa. Bai, edo akatxek jongo jala, edo tal, futbola ja utzin da eta partiduro igual bitxute eote baia kondiziotan ondo, eta horre jazu grazia asko galtzeu. Eta beste guztia zara baloiaren atzetik lokazti batean? Portero gora botatzeu, eta gero bate gola sartzea, orduan alde hortatik baia jokua galdin da, orduan... Ondartzako futbolaren tankera gehiago bat, ez da baloia pof geratzen ondarra. Javier Clemente mitiko ekarri dute gora, baloia gora jaurti eta norbaitek sarreratzen duena. Orduan nire edukia aldatu inbarkou, bueno, tamalez, ez da? Baina ez da juten batzuk lan aitea eta hor zelaia kondizionetan jartzen, baina gero kondizionetan jartzen bat eta huri aite hau berriz inberko genuen dena, orduan... Ez da esango desastre balaz, belauntzak baita bere xarmauka lokatzakin. Diozuna da igual, EHZ jaialdian laguntzen aritu diren traktore horiek etorreko balira, akaso belar hori txukunduko duketela. Mugimendu hori hainitzen saiatzen esaten indirektamente. Belauntza inguruan ere traktore batzuk bilduko dira. Belautza, Berrobi, Leaburu, han inguruan makina bat traktore badira. Beraz, marroi badaukazu, ez? Oso, nahi, Julen. Julenek itziteunen, no es en vano. Orduan, alde horretik... A ver. Julenek hitz egiten duenean no es en vano. Eta, kantzelazioa noiz espero duzuzuk. Julenek hitz egiten duenean ez da alperrik. Edo Julenek hitz egiten duenean ez da untzaren gaurriko ez dula, edo ez dakit. Hoi bai hiperkultismoa izan. Ez, claro, no es en vano defendituko duzuzuk orain, ez da? Ez du defendituko, baina... Untzaren gaurriko ez dula zukera biltzen duzuta. Baina, kasu honetan... Bai, pixkiat forzau. No es en barro izan zitek. Nei ez dinora defenditu gemen, Bo, Julen defenditzit. Ez dela, digamos. Galetzen dute kotxe asko aboiatuta. Bai. Baloien gatik? Bueno, aboiauta ez dakit, baina lehen jetxik gintzanen, baloia lokatzakin daude, orduan, jeizezaren baita kotxek aurkitu dintun, baloian formakin, lokatzakin, horren hori zala, eta bai, sarek eta gehiago jarri bat dira, ze baloi pilo bat galtzia, osea, da txapelketa bat, baloietan ezakite atatzen, bueno, diru kontutan ondatatzekan, ze igual galdu ja 30 baloi eguneko, eta... San digute saria Ibizara bidaia dela. Egia da? Community managerra bado Ibizara bideo egitera? Iru hilabete, esan genula, Ibiza zala. Eta community managerra Bai. Community managerra bado Ibizara bideo egitera? Bia, nire kuadriako kirabaztego etxapelketa, nik antolatzei jai,
ideia magoiot eta ber, bada hon. Indezakezu beraien... Eguneko 50 Bai. Zer alen entzutut. Bai, pixatez beraien, ez dakit, bidai gida funtzioa esleitze balin maizue, zoazarea, erakustei ezu Ibiza. Zuza, tipo bat, Ibizan behin ere egon gabe, Ibiza erakutse zakezuna. Modatzen naiz. Eta edukia sortzen jarraitu, datorren urteko ediziorako jendeak sentidezan amu hori, ez? Ibizara joan gintezkeen aurten parte hartu bagenu, eta... Improvisazio maien, ondo ikustiazu. Erabat. Lehengo orkezpen bat inun, Nagusi. Lehengo orkezpen bat genuen, eta nio nintzen 24 taldeekin, aurkezpen egiten, txiste egiten, ordu bat eta 20 minutu, eta hor bai izan nintzala, el rey de la improvisación. Onak zen bat. Txiste honak zen bat, orduto goian. Gutxi. Bateren. Gutxi, baino izan zianak, gogor eman zuten, Bateren edo? Gogor eman zuten. Gogor eman zuten. Batere, oso, no? Nire txiste hondek arrezu, arki! Ondo! Hau da! Sekzioa ez prestatzeagatik, unanue. Gai zehatzik ez azula egarri eta orduan hemen... Ez egarri gai zehatz bat, baina, bueno, dakit, denborali amaiera datorrela. Ni, nire azkeneko presentziala hemen, eta ze gutxigo eskerrak emate baino. Bai, ez diazu. Bai, gauzatxo bat, baina eskerrak segituan. Aldizu galdera bat egin pixatola gaiztoa. Bota jazu. Zure selektibadeko euskerako nota zenbateko izan zen? Nirea, eskaxa. 6 inguru. Eta selektibitatea esaten. Unanuren garaian ere ez. Urte bat, zazke tiponek, Zuzen dino zinego, Bai, inigo. Nik uste nuen unanuren garaian oraindik selektibitatea zela, baina betzen. Guain nola esatea? USAP. Unibertsitatera sartzeko proba. USAP. Inigo boomer bat danez, kontu nuki barrela. Eta tridente bai. Katxauek, baloratzi gala. Bueno, esain zuten bezala, denboraldi amaiera da, eta nik gaurko onbixete baita denbora txo bat pasagin nuntzuekin, eta baita eskerrak eman edizkizuet. Bueno, lehenengo eskerrak eman edizkizuet hor den guztiri, entzuti datela pixkat. Zalegoa, Alda modu, bai, zaletuk, pixkate baita hor dagoela, eskerrak eman dituzula, baina, bueno, zakizu zehazki asko entute izuen, no ez? Bueno, eskerrik asko lare. Guazen zuekin, Julen, bakoitzai izen bajarri zuet, bale? Julen, el tokaio, irutatik lasaiena. Beti nahi defendatu itena. Bea zan, hitz zentzunenak, esatizitunak, nire saioetan, eia, tampoco era tan difícil eso, Pilar beharrezkoa, irratsaio honetan, eta eskerrik asko, erokeri honetan, zu izateaz, ekilibrioa ematen duena. Zu gabe, hau ezen berdina izango. Eskerrik asko, Julem. Eskerrik asko zuri, baina ezagutu behar dugu Pilar norden. Zeran du Pilar beharrezkoa irratsaio honetan, eta ez dakigu Pilar, Maria Pilar... Pilar gero orkezuko izuen. Ze elegantzia duken Juleneke, zuzendu gabe zuzendu, Goiuri. Elegantzia tipa. Eskerrik asko. Goiuri. Bueno, placer bat, Julen. Torreonea, fenomeno. Goiuri. Bai. La hater. Ezakatu daik, nahi hartzeko ideia eman zanen, bea izan zela pega hundinak jarri zitunak. Ez izaion gustatzen, kaserio txarez pikuakin sartzen intzanen, eta gauza gehiago. Baina nik ustet, konpaini honen gehala, eta denboraldia amaiera honetan, aldeula esan, nahiz eta oso zaila iruditu, kariño asko hartu gehala. Orduan Goiuri. Eta zerbait izan dazukin hemenotea, orduan zuri baita. Esku bat emai zut, ez emateko, besarkada bat, besarkada hondi bat. Zalantza gabe. Begirune asko dizute. Nik hain zalantza auken. Neri hostiak hasiko zaidan, edo pelota egiten hasiko den. Segito jakingo du, entzule oke. Inigo, el boss. Neregan konfiatuzun lehenengo pertsona. Gau baten rapeatzen, nire lagunekin, bastante turbio izan zen dena. Kaina gehiena sarditena, sin duda irutatik, baina gehien kontatu nanekin bere planetako, naiz eta nik denak retxazatu. Zugabe, nien nintzen hemen ongo, orduan eskerrik asko oportunitateagatik. Eta nik imperio bat sortze bat noiz behit, Inigo, ez eukizalantzaik, nik zukin kontatuko etera. Una nue, handia zea. Unkitu egingo naiz, malkotan hemen, tira. Bai, iruditzen zait darrezko zala, hitzauek ematea zuei, baina guztiz eskertuta, eta bai, Inigo, zu bakizu. Iraietik aurrera hemen espero zaitugu, Nanue. Bai, non espero, ya san. Bai. Nik zerbait esan nahi diotu Nanueri. Ados. Berak... Ni emozionatiko nahi zaita? Ez, bota dizke gorrela hitz eder batzuk, eta bueltan ere, bueno, nik... Nik izena badut. Beak deitu dugu el boss, haterra, la hater, el tocayo, bea da, el pana. El pana. Panote. Panaren alde gauzat esan behar dut, eta uste dut oso garrantzitsua dela hau, eta
zure eduki sortzaile ibilbidean ere oso ondo etorriko zaizula, dala, daukazula gaitasuna, naiz eta haterra ez naizan, baina bai egin dizkizu dala kritika pare bat, gaitasun handia daukazu, kritika horiek entzuteko, eta onartzeko edo ez bazaude ados, eztabaidatzeko, baina beti leku on batetik eta beti ikasteko prest, eta beti hobetzeko prest. Eta uste dut gaitasun hori oso garrantzitsua dela, eta ez daukala jende askok, ze jende asko lehenengo segundutik, esango genuke ala defensiba jartzen dela, eta zuk ez duzu hori egiten, eta uste dut txalotzeko dela. Bueno, hori. Eta une honetan entzuleok Julen Unanue altxada, Goiuri Ezeiza Arandia besarkatu du, eta biak euren eserlekura bueltan datoz. Zenbat baloratzen den hori, eta egia da igual, ez dakit nola ikasieten hori, baina egia da, askotan saiatzen naizela, kritika datokitze bat, gaur zuekin baita txiste modun hartua, nik nire euskera findingot hemendikan aurrera, eta hori da garrantzitsunaz gure bizitzan. Akatxo bat okitzezunen, edo zerbait ezkitezunen, hartzea aldan modu benen, eta aurrera gutea, evoluzionatzea. Zalantzarik gabe. Julen Unanue agurtu horretik esan barra daukagu, nire konpainiako kapitainak, Imanol Zubezuk, baieztatu berri dela Unanue, begizta, erabiltzen dugula apunten esateko. Bai, nire proposatu du hori, baina baieztatu dezakegu, Ze politia, goiuri negauza politiako esaten, eta inoak esaten begizta, dala, Eta txikito de la calzada sartu zaigu txatean. Zinda txikito la calzada. Te queremos una nuer. Chiquito, fenomeno, máquina. Te queremos una nuer. Gorka, Unanuek seguraski oso gustora eramango du kulturzasteko bixera beltz berria. Bai, seguro, bai. Ni izango naiz, ja hor nago dendan. A ber, ez da egiten dan ondago, baina... Bai, jongo beha, seguro. Egingo dugu elkartzeta bat. Unanue, benetan plazer bat izan da, nork esango zuken elkarte baten atarian ordu txikietan asaltatu ninduzuen hartan, bukatuko genuela rapeatzen, baina batez ere bukatuko zenuenik hemen, Bueno, asalto hori bixa eta reziproka izan zen, Bionadetik. Nik onartu nuen gustora zuekin elkarrezketa aura, eta elkarrezketa hark eraman gintuen beste inbatetara, eta oraindik zure kuadriak bat fitxatzeko daukagu bigarren kafean. Noski. Potentzial, gaitasun eta etorkizun handia ikusten diote. Bai, bagaude baten bat, zotzituzunak, bat fitxatzeko dago, eta beste bat adibidez. Ez fitxatzeko, zalantzari gabe, garbi daukagu. Hoi, noski baietz. Julen Unanue, plazer bat udara ona pasa, eta Ibizara balin mazoa, ze karri handik loteria. Eskerrik asko, denagatik, eta plazer bat izan da zuekin kontatzea. Mi esker, muxu bat. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleo goizeko 11:09 minutu eta guk aurrera egingo dugu, zer eta lehen aldiz berriro podcastaren, atal berri batekin, Paulo Zurutuza, Jokin Barriolarekin aritu da. Burutik taldeko baxu jolea duela gutxi hemen izan genuen, baina bere lehen aldiez eta sorkuntza prozesu ez hausnartu du, luze eta zabal, Paulo Zurutuzarekin. Egun hon entzule. Hau, lehen aldiz berriro da. Artista desberdinen lehen aldiak ezagutzeko tokia. Artelan bakoitzaren atzean, beti dagoelako gazte hasi berri bat. Gaur, Jokin Barriola. Nik musikakin harreman estu eukido txiki-txikitatik. Akademikokin nire familin ez da inoiz musikorik on, zentzu hortan ni izan naiz lehenbizikoa, baina bai nire birramonak pianoa jotzezula, nire amonan etxen beti ondu da piano bat, aitunak txistu jotzezune, eta ni txistukin jolasten nun, ez da egita beste aituna bertsolari ezen, musika beti izan du da hor. Eta horrekin jaio nintzen, pixko bat. Zein garrantzi zuen musikak zure etxean? Musika, nire etxen beti ondo da oso presente.
lehen esan dutena, Juna txistulari izan da Birramona pianista eta etxen beti euki du piano bat o beste, o gitarra bat, o nire osabak bai gitarra jotzezun, asko akordatzen naiz bai esku gitarrataz nire bizoak beti sobremesatan kantu zarrak eta nola kantatzen dituen, da behin hasita ez dien gelditzen, ez dakit, nire familia akademikoki igual ez da oso ezie izan musikan zentzu hortan, baino bai izan du ala beti plazako jendea, eta musika beti eukidu presente dozein ospakizunetako, lamentutako ere bai, eta loiteko, esnatzeko eta denetako daukeu. Beraz, etxean musika zinguraturik eritu zara betidanik, baina noiz konturatu zinen zu musikari izan nahi zenuela? Noiz konturatu nintzen musikari izan nahi nula. Ziurrenik bereiztu ditzaket bi etapa, garrazoek gehiago ditezke baino. Behin izan zen, nik baneuken eskapen zuzeneko bat, bustoken grabatu eta baneuken hemen CD-a etxen, eta askotan ikusten nun, eta irudikatzen nun ere burue, eskapeko bajista bezala hor eszenarioan iskin baten, hainbeste jende paren, eta bueno, hoi denborakin aldatu da, hainbeste meta batzuk dauzke, realistagoak, gero moralkire bai, makrofestibalekin eta dauden dilemak eta aldatu ditea, baino hor sortu zitzen nahi hoi, holtzan bizitzena. Eta gero oroitzen naize bai, batxillergoa inaurretik, DBH-tik batxillergora pasatzeko uda horretan, egun nintzen Eijon jotzen, dela Euskadiko ikasleen jazz orkesta. Eta hor ezagutu nun jende asko, hoixein nahizuna, nik ez nekin realidade bat zenik musikara bideratu zaitezkela akademikokire bai, eta karrera bat indezakezola, eta ez duken bate argi. Eta hor argi ikusi nun, eta hor erabaki nun, ja ez musikari izan nahi nula, eta arriskatu behar nula, eta musika ikasi nahi nula. Hoi izango zela nire lehenbiziko aukera karrera eraikitzekoan. Gainetik aipatu duzu ere, baina, kontatu duzu egun publikoari, zein izan zen zuek ikasitako lehenengo instrumentua, eta noiz? Nire lehenbiziko instrumentue dudik gabe da tanborra. Leheno aipatu dute Juna txistulari ezela, eta plaza gizona, beraz, eta leheno herrin leitzen izate zen oitura iandero, udaletxek badauke arkupe bat, karrapea esaten zaiona, eta hor txoko baten txistulari jartze ziren jotzen, iandetan, eta ni Junak inesten nintzen. Eta, hasieran jetxiko nintzen plastikozko tambor oitako batekin, umentzako ikien oitako batekin, baino, gero, azten zeitu eta nik zeitzen nun plazara joaten, eta teknika hartzen, eta pixkoat nahi gabe bezala, o hizkuntza bat ikasten den bezala, pixkoat elduri beida eta haiek imitatzen, eta ikasi nun tanborra jotzen. Eta gero Iruñen Aldezarren auzoan beti naiz militatzen tanborrakin batez ere. Orduan, hoxe esango nuke dela nire lehenbiziko instrumentu, Beraz, betidanik ibili zara instrumentuekin gora eta bera, probatzen, imitatzen eta jolasean. Baina, gogoratzen duzu, noiz egin zenuen zure lehen kantua? Akordatzen naiz. Ikasbidaian, laugarren DBH-ko ikasbidaian, nintzen pedante horietako bat gitarra ematen duna eskatu etzaion toki guztitara, nintzen nazkagarri horietako bat. Eta eraman nun gitarra ikasbidaira. Eta goratzen naiz, Tarragonako hondartzan, beste gabe, ez neuzken lagun asko ez dara, bestek hortxe zebiltzen bainatzen, bere zirkulotan, eta ni gitarrakin egon. Eta hortxe hasi nintzen pixkoat. Jotzen, eta letra bat iten, eta melodia, eta urbildu ziren, klasekide batzuk, eta izer da, ze polite da. Eta izan zen, lehenbiziko gauze nik iten nuna, eta nire txekoa etzen horbaitek esatezina gustatu zitziola. Eta kanta hoi osatu nun. Hoi izan zen inun lehenbiziko kanta osoa. Baina, ez naiz akordatzen, nola zen. Hoi da pena bat. Hemen lehen aldiz berriro saioan, saiatzen gara, artisten lehen gaztetxoarekin konektatzen, lehen kantua idatzi zuen Jokin horrekin konektatzen, eta batzuetan egia da zaila izaten dela kantuen izenak gogoratzea, lehen kantuak gogoratzea,
Baina bueno, hori egitera ez geranean gogoratzen, politizaten da galdetzea zer entzuten zenuen orduan. Azkenean askotan imitatzen dugu entzuten genuen hori, ez? Hasiera batean bereziki. Zer da Jokin Gaztetxoak entzuten zuena? Kontua da, nik garai hortan entzuten nula asko kantautoreoa, batez ere gazteleraz, El Kanka, El Niño la Hipoteca, Muerdo, pixkot, jende hau. Eta nire referenteko izien, orduan kanta zen erderaz. Eta nire ama hizkuntza ez da erdera. Hasi nintzenen euskaz gauza egiten, hasi nintzenen konturatzen, kantatu beharko dutela nire hizkuntzan, ez militantzia politiko batik ez deus, baizik eta ez dakitelako erderaz. Eta horra hasi nintzen euskaz egiten, eta garaioitan konposatu nituen kantak zepat baino gehiago ziren, baino ja aztuta dauzket, eta ez daude inon grabatuk, ez deus nik etxein jotzen ditun, eta hortxe gelditu dien, niretzako da tailerreko lana. Hola ikasi nun gitarra jotzen, eta hola ikasi nun konposatzen, bizkoat, eta bueno, hor gelditu da, baino ez dakit, ez naiz akordatzen kanta horiek nolakoak ziren, bakit erdera ziela lehenbizikoak, batzuk batzeuzkan parte mixtoak, eta bar, baino bestela, ideik ez. Eta lehenbiziko kanta oroitzen naiz, tema zela indarkeri matxistan inguruntzen. Ez dauket oso argi zergatik, bazeuken motibo bat bere garaien, baino bai, indarkeri matxista eguru zein, nire lehenbiziko kanta. Duela urte batzuk, jada, Burutik taldea abian jarri zenutela. Gaur egun zuen laugarren lanaren aurrean zaudete, laugarren lana kaleratu berri da zueia da, Ipuinak izeneko lana, zer moduzko harrera izan du? Oso pozik. Guke bai atera aurretik pentsatzen ginuntzela oain artein dugun lanik hobenatako bat, umil, baina bai guk eta bai Josu Erbitik, zainekin beti grabatu izan dugun, pentsatzen genuen, harrapatu gaitola diskonek denai momentu hobenen, eta gero aparte naroak ino lehenbiziko diskoa izan da, baginun espektatiba puntu hori edo abertze gertatuko den, eta jendek oso ongi hartu du, oso pozik gaude. Lan berri honek Ipuinak izena du, 7 kantuko bilduma bat da, bilduma eder bat, eta zuri galdetu nahi dizut, badakidalako letra askoren gainean, zu zaudela, zeren inguruko kantak dira hauek? Ipuinak izena do, modu ironiko baten edo sarkastiko baten, ze sartua, inoiz dugun disko politikoana da. Eta batez ere klase borrokan ingurun hausnartzen do, Noam Chomskin teoria guztin ingurun, nola engainatzen gaituen, nola lortu nahi duen klase langilea konforme ondadin, edo gutxinez distraitue ondadin, banatzea klasea eta engainatzea meritokraziakin, eta ze estrategia erabiltzen ditun sistema kapitalistak, klase langilea beti izateko klase langile ez. Eta horren ingurun inginun, esan ezkinun aurretiken hain lan luze politikoa hain, da bigarren diskoak baukela hortik, baina hazi ingare, heldutu inga, eta nik uste hori nabaritzen dela disko hontan 4 urte pasadie batetik bestera, eta gure haziga, gazteka, eta nabaritzen da gure adinetan. Agian hori izan daiteke aurreko lanekin alderatuta ezberdintasun handiena, zein da zure iritziz beste lanekiko desberdintasun handiena? Desberdintasune gazteko naroa, hoi seguro. Aurretik grabatu dugun guztia eta Luarrekin izan zen, muxo bat Luarrei, por cierto, hortxoren dela Bartzelonan. Eta naroa deitu ginen, Luarren ordez sartzeko edo, baino, filosofia batekin, naroa ez da etorri Luar ordezkatzea. Nahi ginen zen baitare beren hortasuneak hartzea, eta argi gelditu da, eta diskoan nabaritzen da nik uste, ahotsaz gain, beste nortasun bate badaukela diskoak.
Eta, bueno, gero aparte lehen esan dutena, inoiz dugun diskoik politikoana da, eta esango nuke baitare, burutik marka edo burutiken estiloa pixko bat asentatzen dula. Oraindiken abanikoa ireki eukitzea gustatzen zaigu eta aukeratu ahal izatea ez estilo desberdinen arten. Baino, bueno, burutiken soinue definitu dezake disko honek. Eta horrekin bai ez dakit pozik gaude ze buru uste asko euki ditu. Eta antzekotasunak, ez dakit, eske burutik da, azkenen. Ez dakit, guri beti gustatzen zaigu entzulegoa despistatzea, ez, jotzea alde batetik eta hurrengoa kontrakotik, de hecho guain nahiga disko honen bigarren zati elektroniko bat prestatzen, gustatzen zaigu pixko bat hori, orduan antzekotasunek burutik izaten seitzen dula, baino, karo, pues eske guk iten dugun guztie burutik da. Orduan ez dakit zer esan. Justu oraintxe esan duzu, lan honek badu, berezitasun bat, badu bigarren zati bat. Izan ere, Durangoko azokan ibili genenok ikusi zintuztegun bertan, zuen estanean, bigarren zati bat sortzen, ez? Disko honen bigarren zati bat sortzen, bertan zuzenean. Bertan MIDI teklatuak, ordenagailuak, dena montatuta, eta, bueno, kasko batzuk ere bazeuden hon, publikoak zuzenean entzun zezan prozesuari. Hori ere bada oso burutik marka agian, jada ez, despistatzeko eta gauza bereziak egiteko joera hontan. Nondik edo nola heldu da ideia hau? Jo, juntatu ginen peiotxukien gure oso laune izan duena beti, eta bueno, berakin inditu ikasketak, berak saxoa jotzen du, eta konservatorioan koinziditu ginen. Eta beak bazeuken grina bat edo nahi bat produzitzen hasteko, eta artista desberdinekin hasteko produzitzen, kantak iten, eta bueno, guain dabil, Tata eta Denso eta jende honekin dabil lanen. Baina garai hortan, guri esaten zigun, jo, zehozein nahi dut, eta izan da beti launez gain, beti izan da lagun pipa horietako, atzeinak launtzen zaion denatara, eta toki guztitara joaten den launtzea, eta mertxan aitea, edo inkluso saxoa jo izan da gurekin holtzan, eta Durangoare bai etorri izan zen lehenago laguntzea. Eta hortik sortu zen ideia, jode peio, inbehar baldin badugu zerbait indezakegu jenden aurren. Eta harrikazo bat izan zen, baina funtzionatu zuen, da Durangon konposatu ginu zen bi kanta, eta gero bere etxen findu ginu zen, Durangon soinu asko da, orduan grabazioare ez da kalidadezkoa. Baina ideia asko findu, etxera eraman, ongi grabatu, gero erbititik ebai pasa ginen estudiotik, eta hortxe daude kanta horiek. Eta nolako izaten ari da prozesuari? Egia da baita ere, gure bai hau gala hartzen lasaitasun osoz. Dauke diskoak, fisikoak dauke QR bat barrutik zeinen bidez entzun daitezken bealdeko kantak, ez? Eta bealdea esan zinezake, izan behar dula aldea bezain luzea edo, momentuz bi kanta daude, diela Durango ningin zuzenak. Eta, bueno, badaude gehiago biden, konposatzen aiga, ezka gelditu, baino bate prese gabe aiga, lasaitasunez, eta egieda baitare, naroan sarrera honekin eta egutegik zapaldu gintula pixkoak presauki ginula disko bat ateratzeko, eta guain guztiz kontrako egiten aiga. Guain aiga, gauzek poliki egiten, pakoitzek bere bizie daukeo, eta launek izaten deusen aurretik, orduan, gelditzen oso tarteka, konposatzea, eta plan bat balitz bezala. Ja, ez dugu lana bezala hartzen. Orduan hortxe daude, bi kantaia QR-en entzun gai, eta beste batzuk biden, baino ez dakigu noiz aterako dien, eta ez dakigu plataformatara igoko ditugun, igotzezkotan noiz, gabiltza lasaitasun askoz hartzen hau. Baina uda hontan izango dituzue kontzertu asko, eta agian haietako batean posible da kantu betako bat zuzenean entzutea? Jo, ez dakit. Lehen bai egin ginuna, disko aurkezten nahi ginenen, aretoetan jartzen ginen, kontzertu bukatzekoan jartzen ginen kanta bat. Eta beste noiz bat, ez naiz oroitzen ongi non, igual Astigarragan edo Totemen edo, jo izan dugu haietako bat baitare.
Baina guain beste kontestu batera pasatzen gau, hain udako temporada da, parranda, eta hor oso arriesgatu da, kanta, jendek entzun ez ditun kantak probatzea, eta ez dakit, ez gabiltza jotzen, baina, bueno, batek dakire bai. Bueno, kontua da, udan topera ibiliko zaretela, lanez gainezka ibiliko zaretela, eta hori beti da seinale ona, beraz, zer moduzko uda, espero duzu, Ba, egi esaten nahi bazo, bida, datak atera, eta ilusio egin da, zerbait, kriston bizi poza ematen duna. Ze honek funtzionatzen do, igustezo muitzen dela proiektu eta bida nahi ginuna. Beino, ilusioa etzait pasa, Beino, gabiltza pixkoat ikara horrekin, denbo asko pasa berdu elkarrekin, karreteran, eta ber, uda bukaeran ezotean nazkatu eta bestengandik, ja ipuñaken behalde hoi utziko dugu, ja serretu balako, eta holaxe gabiltza pixko bat. Tensiorik gabe, baina baitare elkar zaintzen hoi ez gertatzeko. Ze ordu asko di elkarrekin. Zer du azken lan honek Jokin Hasiberri eta Gaztetxotik? Dudik gabe jolasa. Jolasa eta gerrina eta jakin mina. Ni uste dela txikitako Jokinen gauze bat eta bizi osoko Jokinen zerbait. Musikaz pentsatzea pixko bat filosofeatzen, kuadrantetik atera nahi hortan eta gehien bat akatsak iten, baina hortik ikasten eta experimentatzen eta jolasten. Ni uste hori dela gehien definitzen duna txikitako Jokin hoi, musikakiko, puta ideik etzeukenen nola egin gauzek. Eta guain idea pixko bat eukitare bai, filosofia horrekin gustatzen zait jarraitzea, tarteka ongi dau kuadrantetik atea nahi izatea. Jada programa amaitzera goaz pixkanaka, beraz iristen dira betiko bigalderak, zein izan da zure azken lehen aldia? Nire azken lehen aldia izan da, nik uste, aurten justo naiz baja bat kubritzen Durangoko musika eskola eta konservatorioan, konbo ikasgaian, eta nire azken lehen aldia izan da, irakasgai hortako audizioak antolatzea plateruenan, pixkoat kaosa izan zen, baino oso ongi ateatzen da, oso pozik nago da, uste dut gurasoak eta ikasleke bai pozik gelditu ziela. Eta zein izango da aurrengoa? Kaldera hori dutze zait oso filosofikoa, baino egia esan ez dakit ze erantzun. Zen nahi jotein hainbeste gauze, bai musikari bezala, bai pedagogo bezala, eta ez dakit, eta sozialkire bai. Sozialki, gehien bat guztia zait estrainatu behar duten gauzetan, gutxinez laun arten izatea, hoi bai esan dezaketela. Ez dakit ze izango den, baino izatea jada ingurun dauketen jendekin, eta ezagutzen nagoen jendekin, nik ezagutzen duten jendekin, eta badakitena feeling bat edo badagoela, hoi izaten dagoena. Nio zer, ez dakit. Entzulio goizeko 11:29 minutu, Jokin Barriola entzuten pasa ditugu azken minutu hauek, baina bagoaz aurrera gure urrengo gonbidatua aurkeztera, urrengo minutuetan, turismoa desazkundera bidaia liburuaren inguruan ariko gara, Asier Basurtorekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Torri nirekin maitea zaitut oso, berria naiz auzoan. Zure lepotik nahi nuke goxo, bidean biokalai. Udan sartu berri gara eta oporretako joanetorriak areagotu egingo dira datozen asteetan. Egia esan, turismoarekin lotutako bidaia eta egonaldiak uda garaitik haratago ere edatu dira, eta hori are eta gehiago somatzen dira turista askoren jomuga diren lekuetan.
Donostia da, hoietako bat, eta lehenago ere aritu izan gara, turismoak hirian duen eraginaz eta etxe bizitzaren arazoaz bigarren kafean, Asier Basurto Arrotirekin. Bera izan dugu, bidelagun saio hoietan, eta duela gutxi argitaratu berri duen liburua izan da gaurkoan ere gurera gonbidatzeko arrazoia. Turismoa desazkundera bidaia izena du liburuak, eta hortik abiatuta, aipatu ditugun gaien ikuspuntutik gaur egun hiriari atera dakiokeen argazki ateratzen saiatuko gara. Asier Basurto, egunon eta ongi etorri berriz ere bigarren kafera. Kaixo, egunon. Zer moduz gabiltza? Ondo, mi esker berriz gonbidatzeagatik. Asier, lehen elkarrizketa hasi horretik galdetu dizugu, lehen ere izan azara gure saioan, eta ea, bigarren kafeko galderak erantzunak ote zenituen, esan diguzunen arabera ez, beraz goiurik egingo izkizu galdera horiek. Bi galdera dira eta zuk aukeratu behar duzu bietako bat erantzuteko. Lehenengoa, etorriko balitzorein zinema zuzendari bat, eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo duela. Baina ezin duela kontatu guztia jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezake soilik etapa bat. Etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da, galdera ofizialetan lehenengoa, eta bigarrena da, ea nola gustatzuko litzaizuken izatea zure hileta. Zure funerala, nolakoa nahi duzun, edo nola irudikatzen duzun, da horixe bigarren galdera, eta esan bezala, bietako bat aukeratu behar duzu. Bueno, lehenengoari buruz ez dakit zer esan, bigarren erantzungo dizut. Eta, bizitakoan ospakizun bat izan dadila, ni ezagutu nautenek elkarrekin topatuz, eta pixkat, tristurari aurregin behar bazaio, festa puntu bat bilakatu dadila, eta gogoratzeko egun bat, eta musika, janaria, elkartopaketa eta olako giroan. Zoragarri. Erantzun da geratu bira, horrengorako goiuri berriz etortzen denerako, gogoratu behar dugu, erantzuna dituela, hauek behintzat, orduan beste batzuk igual izango dira. Asier, esan dugu, turismoa, desazkundera bidaia, liburua, orkestu berri edo duzula, jada dira aste batzuk, zer moduzko harrera, lehendabiziko aste hauetan? Ondo, pozik nago, aurkezpenak egiten ari gea Euskal Herrian zehar, eta sortzen ari da interesa. Tokian toki badaude herri mugimenduak, gai honen bueltan, edo nolabait zuzenean edo zeharka lantzen dutenak, eta hoiekin elkarrizketak izateko, eta toki horietako herritarrekin elkarrizketak izateko balio izaten ari da, edabidek ere interes pixkat azaldu dezute, eta nik beste tresna bat, lantzen dugun gai hau zabaltzeko, eta horrekin nahiko pozik, nahiko konforme. Asier, zu zeuk aipatu duzun hitza tresna esan duzu, aurkezpen hauetan eta egin dizkizuten beste emate elkarrizketan irakurri dizugulako, zu ez atozela inorri, lekziorik ematera, ezertan? Ez, zelantzari gabe. Bai, aritu naiz, gai honen bueltan, burrukan, azkenean Donostian sortu zaigun behar bat da, burruka egite hori, eta bidean asko ikasi dugu, jende askorekin harremana egin dugu, asko ikasi dugu, eta argiak proposatu zidan, gatazka gai bat bihurtu denez azken 10-15 urtetan turismoarena, horretan kokatzen lagunduko zuen oinarrizko liburua idaztea. Euskera zolakorik etzegoen, eta hori nire gogoekin eta nire interesekin ere ondo lotzen zen. Azken finean, nahi dugu honen inguruan hitz egin dadila, parametro berri batzutan hitz egin dadila, eta liburu batek hortako aukera ematen du. Gai korapilatsu bat dela, esango zenuke, hitz egiteko, jendearen artean hitz egiteko, konversazio, gai modura ateratzeko gai korapilatsua da? Korapilatsua da, konplexua delako, batzutan esaldi edo ideia simple batzukin gainetik kentzen saiatzen gera, baina gaia konplexua da, eta bestetik, azkure puntu bat ere sortzen du, jende batengan, desio pixkate kolektiboak eta individualak edo norberarenak batzutan kontrajarriak dira, eta kontraesan horrek beti azkurea sortzen du, eta gure buruan mugitu beharra eragiten du, ez? Eta hortik ikusten dut, badagola jende bat, ez diona zuzenean heldu nahi. Gaiaren inguruan aipatu duzu, badirela leku ezberdinetan nolabaiteko sareak sortuta, zuek ere, zure kasuan urte askotako esperientzia, jada gaiaren inguruan lanean, zut zenuen ezagutza hori eta gero liburuan islatu nahi izan duzuna antolatzeko edo gutxi gora bera, nola antolatu duzu liburua? Liburuak
hiru zati nagusi ditu. Lehenengoa kokapenekoa da eta aipatzen da turismoaren historia bai mundu mailan eta bai Euskal Herrian, oso labur. Jarraian argitzen dira ere kontzeptu batzuk, kontzeptu nagusiak gai honen bueltan daudenak, eta hori da kokapena. Bigarrenean, turistifikazioaren kalteak zerrendatzen dira eta aztertzen dira. Ez oso sakon, baina bai erakusteko moduan kalte horiek anitzak direla eta arlo askotan eragiten dutela. Eta hirugarrenean jartzen gera konponbideari begira. Nik proposatzen detena da desazkunde turistikoaren bidea hartzea, eta orduan konponbide horri begira, norabide horri begira, zer egin beharko luketen erakunde publikoek, herri mugimenduek, norbanakoek, eta pixkat eredu hori azaltzen saiatzen naiz, proposamen forma ematen. Garbi dagoena da, gai baten inguruan, edo arazotzat jotzen den zerbaiten inguruan, konponbide kontsentsuatua sortuko baldin bada, beti egon behar duela, lanean hasteko oinarri edo abia puntu batek, liburu horrek akaso tresna modura horretarako balio dezake? Bueno, marko bat eskaintzen du. Erantzun guztiak ez ditugu, ez nik eta seguruna inork ere ez, baina hemen bildu ditut nereak bakarrik ez diren proposamenak, beste jende askorenak, Euskal Herrikoak eta kanpokoak, eta desazkunde turistikoaren kontzeptua zer den ulertaraztea izan da saiakera. Behin marko hortan, behintzat desazkunde turistiko orantz joan nahi degula adosten badegu, gero neurri praktikoak, politikak, aurrekontuak eta legeak, adostuko ditugu, norabidea zein den garbi baldin badegu, ez? Turismoaz aritzen ari gara, elkarrezketa hasi aurretik, hasi aipatu dugu, duela egun batzuk eta izan ditugun bero zakar hoiek, nik aipatzen izun, akaso beroa izango da, turistak hemendik usatuko dituen, eta zuk esaten zineak hasi kontrako ere bai ez batzuk, horren erreklamoan ere etorriko direla. Bai, hori urteak dira, industria turistikotik iristen direla mezuak, Kantauri itxasertza Mediterraneoaren oinordeko izango dela, nolabait jasoko duela Mediterraneoak urtetan pilatutako turismo fluxu hori, bertan Mediterraneoan egotea ja ez da laina etxegina izango askorentzat, eta ordun lurralde freskoagoen bila Kantauri itxasertzera etorriko direlakoan edo. Eta Euskal Herrian ere bada hori aukera bezala saldu duen politikorik. Asier, aipatu dugu nolabait ere, gaur egun urte osoan zehar ez dagoela turismoa garai batean esaten zen, Donostia ez dakit ekainetik iraila zinemaldi amaitu arte topera egoten da, baina kasik hori urte guztian zabalduta edatuta dago, hainbatetan aipatu izan da, erakundeek neurriak, hor balokairuei eta jarri zaizkien topoiek, gune tentsionatuenak, gauzak egiten ari dira, edo badirudi zerbait egiten ari dela, gaur egun zuk ze argazki aterako zenuke, Donostiako ze argazki egingo zenuke? Gaur egun Donostia arrisku larrian dago, badira 10 bat urte, hor tendentzia arriskutsu batean sartuta gaudenak, etxe bizitza larrialdia bizi dugu, milaka eta milaka donostiar kanporatuak izan dira, eta alde hortatik egoera gordina da, eta sortu daitezke atzera bueltarik ez duten kalteak. Zonalde batzuk dagoeneko bizitzeko baldintza oso kaskarrak dituzte turistifikazioaren ondorioz, eta herritarren gehiengoaren artean badago iritzi bat turismoak gehiago haztea ez degula nahi dioena. Hori gehiengoa da ikerketa guztiek erakusten duten bezala. Horren aurrean erakundetako arduradunek keinuak egiten dituzte, iritzi horren beldur neurri batean, baina aldi berean turismoaren azkundea geldiarazi behar dela esatera ez dira iristen. Orduan denbora guztian dira herritarren iritzia lasaitzeko edo kezka lasaitzeko keinuak, baina beti ere industria turistikoaren etekin ekonomiko horri oztoporik jarri gabe. Desazkundea, da hainbatetan aipatu duzun hitza, desazkunde turistiko kontzeptu bezala aipatzen ari zara, eta orain esaten ari zinenaren bide horretatik ez, turistifikazioa ez dakit ofizialki sustatu hitz horiekin ez da sustatzen, baina zuk esan duzuna, trabarik edo mugarik edo etzaio jartzen. Zentzu horretan, desturistifikazioa dugu, Desturistifikazioa? Bide horretan, kontzeptu horren bila, ez delako bakarrik gauza azaleko zerbait aldatzea, hor sakoneko eraldaketa baten beharra dago, eta horretarako lehenik eta behin borondatea behar da. Bai,
Bai, Donostian bezala munduko leku askotan ikusi da, industria turistikoak dena jan nahi du, eta etengabe hasi nahi du. Eta horrela, gai da bere burua ere kaltetzeko, eta gehiegi ondatzeko leku bat, turistentzat desiragarri ez bihurtzeraino. Zentzu hortan bizi dugu gainturismoa, edo turistifikazioa. Hori ez da turista asko daudela kalean, ez da hori bakarrik. Da gure eredu ekonomikoa, gure hiri eredua, gure eredu urbanoa, kulturala eta denetarikoan garrantzi gehiago gehiegi hartu dutela turismoari begirako erabakiek. Da dena baldintzatzen duela, eta baita ere herritarren bizi baldintzak. Orduan, bai Donostian, bai Bartzelonan, Balearetan eta hainbat lekutan, herritarren bizitza gehiegi baldintzatzera iritsi da. Horri buelta emateko lehentasuna jarri behar da herritarren bizi baldintza horietan. Eta ikusten dugu, pixkat merkatu librearen ideologiatik, enpresei mugak jartzearena pixkat, arduradun horien fedearen kontrako zerbait dela. Ez? Eta hor, nolabait ere lurbolaren kontua aipatu daiteke ez, hasieran, irian, ez dakit norbaiteke akaso interes batzurengatik edo danadalako moduagatik, turistifikazio hori bultzatu bai, baina gero, nolabait ere, elurbolaren neurria galdu eta kontu eskuta joan zailera bat. Alaixe da, eta etengabe azte hori, hortaz ari gera, ez? Hasieran da, turismoak aberastasuna dakar eta enplegua sortzen du, ideia hori. Gero konduratzen gara, enplegu hori ez dela kalitatezkoa. Eta aberastasun hori ere ez dela bertako herritarren artean banatzen. Hasieran tokiko kapitalak turistifikatzen du leku bat, eta desorekatzen du eredu ekonomikoa turismoari gehiegizko pisua emanez. Baina denborarekin eta batez ere ustezko arrakastarekin, Donostian gertatu den bezala, nazioarteko kapitalaren aurrean arreta deitzen du hiri horrek edo lurralde horrek, eta beraz nazioarteko kapitala inbertitzera dator bai etxe bizitzan, bai turismoan eta bestelako zerbitzuetan, eta orduan irabaziak ere kanpoko kapital horren jatorrira doaz. Bertan gelditzen dena dira kalteak. Da azkenean, hiri turistifikatu bat, bizi ezin diren auzoak, ordaindu ezin diren alokairuak eta bestelakoak. Desazkundearen bide horretan, ikusten ari garelako ez, kontrako bidea etorri den horretan, hasiera batean, nolabait ere atea ireki zen, eta ate hori gero eta zabalagoa izaten joan da, eta gero eta enpresa gehiago, eta kanpoko interes gehiago etorri dira. Desazkundearen bide hori ere, horrela beharko luke izan, geruzaz pixkanaka gainetik geruzak kentzen joan oinarrira iritsi arte? Neurri batean bai. Lehenbizi, larrialdi egoera ikusita, lehenbailen mugak jarri behar dira. Eta dira mugak legalak, gehienezko turista kopuru bat, hegazkin kopuru bat, hotel kopuru bat, eta mugak komplejurik gabe. Egoerak gure burua kaltetzen du, beraz, ez dugu utziko hau gehiago egiten. Holako muga batzuk gertatu behar dira. Bigarrenik, eredu ekonomikoa berregituratu behar da, beste sektore batzuk indartuz, eta honetatikan langileak eta enpresak beste sektore batzuetara pasatzea erraztuz. Eta hirugarrenik, eta gizarte bezala daukagun erronka da, bidaiatzea eta turismoa bizitzeko modua berplanteatu egin behar dugu. Ta hori ez bakarrik norbanako bezala, eta guk aukeratzen dugun hotelak label berde bat izan dezala, horrek ez dugu balio, hori ez da nahikoa. Egin behar duguna da, gaur egun sortu den sukar hau, bulimia hau, digeritu dezakeguna, baino bidaia gehiago egitearen tendentzia hau geldiarazi. Eta gure artean ere arduratsuak izateko balore batzuk sustatu. Zentzu horretan, sustatu dira. Esan nahi dute, ez dakit, ekonomikoki ez, badirudi garrantzitsuagoa dela urtero ez dakitzen bat egun munduko beste puntara edo beste norabaitera joatea, hor ere, nolabait ere kapitalismo guztia irentsi du, eta norbanako bezala dagokigun ardura horretan, kontzientziazioa izan daiteke. Lehen aipatu duzu, auzoetan, herri txikietan, beste lekuetan, sareak somatzen dituzuela, jendearengan ze jakinmin edo ikusten duzu. Bai, batetikan badago hori, tendentzia hori elikatzen duten faktore batzuk, direla nagusiki, hegaldi merkeak, Airbnb merkeak eta sare sozialetako sukarra dena. Eta bestetik horren kontran, guk defenditzen duguna da edozein antolaketa komunitario,
bai gure bezalako plataformetan, bai auzo elkartetan, bai kultur elkartetan, kirol elkartetan, edozein lan altruista eta gertuko harreman pertsonal ez dena merkatuaren baitan ematen, hori erresistentzia hutsa da. Ahulak gea eta hartaldeak bihurtzen gea, gaudeneak mugikor baten aurrean Bookingeko hotela begiratzen, edo Airbnbko aukera begiratzen, edo Ryanerreko prezio merkenaren bila. Hor gera oso ahulak. Eta hor jokatzen dugu, industria boteretsu batek nahi duen bezala berdin-berdin. Eta berriz, komunitate harreman horietan erresistentzia gera, eta hor bakarrik geldiarazi dezakegu gure hiriak eta gure lurraldeak bihurtzea merkatuak nahi duen hori. Zentzu horretan, azken urteetan, lehendik ere gordina zena, baina ere gordinago bihurtu den etxe bizitzaren egoeran, ez dakit, akaso turismo kontuek hain arretarik ere erakarri gabe edo, jendeak etxe bizitzaren arazoarekin topo egin duenean, hurbildu da, batu zeizue jende gehiago ingurura? Bai, da ondorio larriena hori da, seguruena bizitzak gehien baldintzatzen dituena delako, eta, bueno, gaur egun, sektore batzuetan eragiten hasi zena, sektore askotan eragiten ari delako. Eta, bueno, zentzu horretan guk ere gure proposamenak, lehentasunez horrere kokatzen ditugu, eta orain etxeak bizitzeko izeneko txosten bat aurkezten ari gera, bizilagunekin plataformatik, eta, bueno, hor baditugu, azken finean, etxe bizitzei bizitegi funtzioa bermatzeko neurri politikoak proposatzen ditugu. Esan duzunaren aritik garbi dago, zuen aldetik eskatzen duzuena badela ez, hitzetatik ekintzetara pasatzea, erakundeak hainbatetan aipatu dituzu, erakundeekin ze harreman daukazu zuen plataformarekin, baduzue harremanetan zaudeten? Bueno, izaten ditugu harremanak, batzutan gehiago eta gutxiago, gaiaren arabera eta garaiaren arabera, guk nagusiki herritarrei hitz egiten diegu. Eta guk gure plataformaren helburuak beti izan dira gai honen inguruan eztabaida sozial ireki bat eman dadila bermatzea, eta baita ere beste hiri eredu baten aldeko indarmetaketa bat eman dadila gertatzea. Uste dut erakundeek, bi gauza horiek gertatzen badira, erakundeek erreakzionatu beharko dutela, nahita nahi ez. Datorren urtean, hemendik urtebete eskasera, hauteskundeak izango dira, udal hauteskundeak izango dira, zentzu horretan, politikoki urte garrantzitsua dator, espero duzue, erakunden aldetik alako balizko keinuren bat edo, hilabete hauetan? Bueno, izaten dira, hiri eredua eta hiriaren gaineko eztabaida presenteago dagon garaiak, eta bai alderdi politikoen aldetik eta bai edabideen aldetik askoz gehiago hitz egiten da garai hauetan hiriaren etorkizunaz. Zentzu hortan aukera bezala bai ikusten dugu, eta bestela, ez dakit, keinuak etorri daitezken, norabide aldaketak etor daitezken, nik uste dut hori, gure plataforma baino gehiago, askoz jende gehiagoren esku dagoela, eta, bai uste dut, Donostia aurren urtetan gobernatu nahi duen edon hori, denok eskatu behar geniokela desazkunde turistikoaren bidea hartzeko. Honek, azkundearen bidetik ez goaz ondo, kalteak larriak dira, eta okerra gora junez dadin, norabide zaldatu behar dugu. Gaur ere ilusio berri nahi zoina ze bihurtu zain. Ezin egon ezin gabe odola non nahi ta zauririk ez. Zentzu horretan, keinu eta zari ginen, Asier, erakundeek egin ditzaketen keinu eta baina duela gutxi irakurri dugu. Zentzu, justu kontrako zentzuan ez, aldezarreko terrazen inguruan esate baterago, hori ere badelako adibide gertatzen denera, eta gauzak egiteko moduaren adibide bat ez, udalak ordenantzan egin behar zituen aldaketak bertan bera utzi dituela salatu da. Horrelako keinuek, ez dakit, ez dugu hemen eskortasunean erorine, baina erakunden itxaropenean baikorri izateko sintomarik ez dut ematen. Bueno, bai, hor gertatu dena da, lantzen ari zen prozesu bat, aldaketa baten beharra nabarmena dago, lantzen ari zen ordenantza berri bat, prestatzen zirriborroak, alegazioak eta batean dena berriz astera kondenatuak ikusi gera. Azkenean ematen du neurri burokratiko bat edo dela, baina terraza hoien ondorio kaltegarriak bizi dituenarentzat da beste hilabete desenterako sufrimendu hori edo pairamen horrek jarraitu egingo duela jakitea.
Orduan bai, desesperazio puntu bat sortzen da, baina bueno, ez gaude hemen amore emateko eta jarraituko dugu. Hori esateran indoan, ez? Askotan badirudi, hormatzar baten aurkaritzea bezala dela, baina beste aldetik esaten diguzu, dinamikak lantzen, auzotarren artean hitz egiten, sare ezberdinak, zuen mugimendua ere bizi-bizirik dago eta osasuntsu dagoela esan daiteke. Bai, hala da. Gu nabaritzen dugu, gu sortu ginen eztabaida eragiteko eta indarrak metatzeko, eta bi helburuetan aurreratzen ari gera. Eztabaida gero eta biziago dago, eta gure posizioen inguruko indarrak ere gero eta gehiago dira. Adibide bezala esango dizut, duela urte bete, mundiala Donostian jokatu etzedin, gutun bat bidali geniola FIFAra, eta ero kuadrilla bat bezala tratatu gintuzten. Bete beranduago, erakunde publiko guztiak, turistifikazioa hainbeste bultzatu dutenak, orain mundialarena baloratu egin behar dela esaten ari dira. Orduan, batzutan aldaezina dirudiena ere saiatu behar da aldatzen eta posible delako. Hori ere apuntatuta neukan, galdera hori egitea, ez dakit horren inguruan zuek orain jakin duguzuk esan da gutun horren kontua, orain erakundek izan duten jarrera aldaketa horren inguruan ze irakurketa egiten duzu? Guk uste dugu, mundialaren kalteak handiak zirela jakina zela. Hala ere, imaginatzen dut erakundek industria turistikoaren presioak ere izango zituztela. Orduan, dena saltzen ziguten bikaina izango balitz bezala. Baina orain benetan ikusi dituztenean baldintzak, hori herritarrei kontatzea nik uste herritarren haserrea pizteko arriskua handia zegoela, ez? Eta zentzu hortan, ondo etorriak, holako makroeventoak baloratu behar direla diogunen taldera, baina bestalde ez zaigu sinesgarria egiten, kontrako norabidean arraun egiten ibili dena, orain norabide berri honetan patroi jarri nahi izatea. Uste dute, esaldi horrekin ezin hobeto azalduta geratu dela. Bukatzeko, Asier, turismoa desazkundera bidaia zure liburu lehen aipatu dugu, akaso abia puntu bat izan daitekeela. Gustatuko litzaizuke liburu honek bere bidea egitea eta biharko egunean ez dakit, ez dugu esango egoera guztiz konpondu, egoera guztiz irauli, baina horretarako balio izan duen tresna bat bezala gogoratzea? Bai, liburu hau bai, eta idatzi daitezela liburu gehiago, gai honi buruz, eta zabaldu da gehiago eztabaida. Donostian ustet jendeak oso piztuta duela kontzientzia gai honen inguruan, baina balio dezala ere Euskal Herri osoan zabaltzeko. Eta dagoeneko gertatzen diren gauza batzuk, pixkat gai honen markonen bueltan kokatzeko, ez? Esan da geratu da. Asier Basurto Arruti, mila esker gaur ere bigarren kafera hurbiltzeagatik, eta Donostiaren gaur egungo argazki hori egiteagatik, bide ona izan dezala liburuak. Eskerrik asko zuei. Entzuleo, gartxoten azte arkantu honekin egingo dugu horrengo minututxoa eta bagoaz aurrera. Da elkar aztear gaudela merezia du saiatzea. Da elkar aztear gaudela merezia Keep calm and bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2.
Legazpi, 84.6. Naiz irratia. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995 urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Les, did you know I'm your biggest fan? Oh, really? I really am. Now you've met fans and you've made... Entzuleok badoinu hauekin esango dizuegu agur hain zuzen ere gaurko egunez ziltzelako 2001 urtean, duela 25 urte, Chet Atkins minbiziaz Nashvilleen Tennesseen 76 urterekin ziurrenik country estiloaren eta rock gitarra elektrikoaren gitarrista eragina handienetako bat izan zen eta atzetik etorri ziren askorengana bere biziko eragina izan zuena. Ekoizle lanetan ibili zen Elvis Presley edo Roy Orbison bezalako artistekin eta askok Mr. Guitar bezala ezagutzen dute. Gaur egun oraindik gitarrista handi askoren eskutan Gresh soinu hori, nolabait 50ko hamarkadan, Chet Atkinsek eta Gresh etxeak sortutako elkarlan horri edo nolabait dagokion arrastoa da. Countryan, rockabilian eta ipatu bezala rockean, rock and rollean, ikaragarrizko eragina izan zuena eta gorputz hutseko edo nolabait hollow eta semi-hollow gitarra hoien harreman hori Greshekin sortu eta historiarako gitarrak utzi dituen gitarrista. Guk badugu lagun bat, haren gitarra bat erostera Nashvillera joan zena eta anekdota hori inoiz kontatu dugu hemen, Ander Zubilagarekin, baina gaur, hain zuzen ere, Chet Atkins eta beste, gitarra modelo bat izen eman zion gitarrista handia, Les Paul, biak elkarrekin, I'm your greatest fan, barkatu kantua, sortu eta hemen zuekin elkarbanatzen ari garena. Julen Goikoetxe Arbegozo, datorren astean, ez dugu bigarren kafean ikusiko, baina larun bat honetan turraren kontakizunean luze eta gozo hariko gara, egunero. Hemen izango gara. Entzuleok, bagoaz, esan da bezala, Chet Atkins eta Les Paul, I'm your greatest fan. Yeah, and you had another one that you played that was great, Rebel Rouser. Do you remember that one, Chet? That was fantastic. How about Guitar Boogie Woogie? That was a great number. Les, I didn't do any of those tunes. Believe me, you were right on top of it. You know, I've listened all those days, and I've tried to learn your country ways, because I am one of your biggest fans, Chet. Les, if you were my fan, you'd remember licks like this. And this one. Oh, that's so good, I can't hardly stop playing. Well, Chet, I wouldn't mind if you stopped. And I got the new medical journal, and they got a cure for this now with a new antibiotic. Because you see, I am your greatest fan. Don't talk about me, Les, I'm your fan. I'm really touched. Why don't you get a thumb pick and learn to play that thing right? I got a thumb pick. I duck the CB rig and hike my way back to Jersey. I mean, if you get a thumb pick, you could play with yourself. Now you tell me. I also like Django Reinhardt and Lenny Breau and Mary Tyler Moore. Yeah, I like Horowitz too and Sparky Lyle. You're crazy. I don't want to record with you anymore. Just one more album. You hurt me. Saying you know all my tunes, you don't know any of my damn Keep calm and bigarren kafea.